Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Bilbotik, Bilbon gaur Ibaitzabaleko uretan erlojupeko estropada. Eta Maria Bera doa Ibaian ur gutxi orain eta gutxiago gero gizonezkoen orezko txandaren garaian. Erlojupeko lan emakumentzat lehenengoz, hirugarren jardunaldia dute Euskotren Ligan. Eta gizonezkoen lehiari begira, galdera zehatz bat gure adituarentzat. Arratsaldeon lehenengoz, Ibon Gaztañazpi. Baita zuri ere, Mikel. Erlojupekoa, orain artean Hondarribiak denak irabazi ditu, Sevillan, Astilleron, Orillon, laugarren lortuko alduga? Zergatik ez, nik orain jokatu behar banu, normalena hiru irabazi dituenak, laugarrena irabaztea ere ez da harritzeko izango, eta Hondarribiarrek erakutsi dute, kontrarrelojista ona direla, aurreko hiru erlojupekotan, Astilleron bezala, Sevillan eta Orion, gidoia errepikatu egin dute, lehenbiziko referentzia aldeko, bigarren luzean tartea zabaldu, eta gero utzi, eta ikusiko dugu, eta sarrerak honetan, nabarmenduko nuke, zuk ondo esan da bezala, ura behera doala eta arratxeak aurrera egin ala, korronteak gutxiago bai, baina ondoa ere gutxiago egingo dutela, eta nire ustez behintzat, baldintzak kaskarragoak izango direla, eta bestea, beroa, kontutan hartzeko modukoa. Aizeare ibili da pixka bat, gero bera ingo du, eta bero ikaragarria! Eta gure talde honetan eguraldiari buruz hitz egiteko aditu bat badugu, Sara Gandara lankide hain zuzen ere. Gainera Sara, Deustu Arraun elkartean izan da, elkarrizketak egiten da, bero-bero egin da etorri zaigu. Sara, arratsaldeon, eguraldiarekin eta beroarekin gaur, beste aurkari bat izango dute arraunlariek, ezta? Bai, eta zuri ere Mikel eta Ibon eta ikusentzulak, bai, egia esan, Deustuko Arraun elkarte inguru horretan gerturatu gara, estropadan zehar emititze ditugun elkarrizketak egiteko, eta batzuek eta bestek bat egin dute, gaurko beroa izugarria da, ikaragarria, eta Sevillan izandako temperaturaren antzekoa dela ere, nabarmendu nahi izan dute. Edo nola ere, beroa bai ala ez, gaur hemen egia dena da estropada jokatu behar dutela Arraun elkarte guztiek, neskak dagoeneko uretan daudela beroketa ariketak egiten, berehala ekingo diote lanari. Eta beste txapelketa batzuk aipatzearren, esan behar da KAE bat ligako estropada jokatu dela gaur Orion ordu batetan, Ondarroak irabazi duela, Ondarrok segitzen duela lider sailkapen nagusian, eta une honetan Errenterian KAE bat ligako estropada ere jokoan dela, geroxego emango dugu bertan gertatuko den emaitzen berri. Eta guk bitartean hementze ordezkarien armaia honetan segituko dugu, itzalean hori bai, eta estropadari behar bezala begiratzen, Mikel. Ondo, itzalean, bisiua jan, eta hori jo bezala gaur, arrantza hona egin dute Ondarrutarrek, berriro. Festan dira, bai, lekitxarrek ero ondo, bigarren postu egin da, eta Getaria ere hor zelkapinaren, KAE baldiago zelkapinan bigarren lekuan pixka bat asentatzen, da, bada, interesgunerik bada, arraun munduan, azkenaldi honetan. Hemen zelkapena, Euskotren Ligak lehen asteburuan jokoan izandako bi banderak San Juanek irabazi zituen, San Juanek beraz 8 puntu, Ibaikak 6, Orillok 4 eta Kabok 2. Eta gogoratu, azken bi edizioak San Juanek irabazitakoak direla, aurrez beste bi Zumaiak, datorren urtean Zumaiarrak hemen ikusten ditugun lanerako. Eta itxas gora, 69 minututan izan da, eta lehen aipatu dugu, Beheruz doa, eta 9 eta 18 minututan izango da itxasbera, eta horrek Ibaizabaleko ura hauetan ere eragin zuzena izango du, batipat gizonezkoen lehi aurrera doan neurrian, Ibon? Hori da, bai jauna, orain ikusten da, orain, Euskotren Ligako treneroak hasi aurretik, urak nabarmen tiratzen duela, baina izak bestaldera, horrek esan nahi du, baldintzako gogorrak izango dituztela, bestetik lehen beroa, aipatu dugu, eta horrek alako egunetan, arraunlariak ez galbantzeko da, horrek ere iragina ikeragarria dauka, ondo hidratatu behar da, beroketak motxagoak ere egiten dira, pixka bat, ez dakit, tentsioa galtzeko ere, arrisku gehiago izaten da, eta hori kudeatzen alako egunetan, jakin behar izaten da. Ea lehenengoz, zelkapeneko azkenengo abiatuko da Kabo, gero minutuko tartean, erlojupeko lan honetan, Orillo, Ibaika eta San Juan liderra. Erne, berehala irtengo dira eta Galiziarra. Bai! Bandera gorria bera, eta hasi dira. Ibon, gaur badakitze Arraun elkartek ez duten, ze patroi ez duten estatxa bizkor utziko. Zuk ere bai, ez da? Bai. Portugaletek ez, eta bestea Kabo izan zen, eta orain kontutatu naiz Kaboko patroiak nola nabarmen jetxi duenean, bandera ondo jetxitakon nola askatu duen. Pasaden astean erakutsi duten epaileek, zorrotz dabiltzala, eta hori patroiek badakite eta gaur neurriak hartuko dituzte.
Hemen dira lanean galiziarrak, Beni Silva prestatzaile eta Natalia Tubio patroi lanetan gaurko honetan, handiak Ollazok ere, egin ditu estropada batzuk patroi bezala, eta hauentzat helburua hemen sartzea zen, eta hemen dira, eta poliki-poliki goruntz joan dira. Esan dugu, Galizian, bertako beste bi aurkariak baino, 50 segundo minutu bat bizkorragoari direla, bada datu bat. Zentsa, ia erlojupekoan aritu izan dira, Euskaldunen aurka nola moldatzen diren. Erne Orillo. Erditik. Badoa. Zabaletak prestatutako emakumeak, zilar koloreko branka ontzia erabiliz. Hor dira. Egira oraindik gutxi etzaten, Eta orain beste hiru paladan hasiko dira gehiago zen. Horroi kamar palan, Hori jodarrak. Orain txeluzatzen. Agirre, patroi lanetan eta lehen agindu horiek ematen. Eta hor dira Orillotarrak. Kolorea Orilla dugu, gure grafikintza taldekoek prestatutakoa, baina ontzila ikusten duzue. Zilar kolorekoa, Lasa ingenieriaren talerrean eginakoa. Pasaden astean gaur 8 erlojupeko ona egin zuten, igandean gehiago sufritu zuten. Oriotarrek Donostian itsasoan. Eta irtera puntuan, Ibaika. Erne. Hor da. Hor doaz Iker Cortesek prestatutako arraulariak. Begira patroia, makurtuta, horrek esan nahi du, orain korrontea bai, bera alde izango dutela, baina izea kontra, eta hauexek izaten dira, baldintzarik gogorrenak arraunerako, Korrontearen... 10 kilometro aizeak ipar mendebaldetik. Korrontea alde, arrauna pasatzea asko kontatzen da, eta aizea kontra. Hor datuak, Naroa galdoz, txandakatu ze Aiala Uribe Larrearekin, gaur Naroa kokatu du Cortez prestatzaileak. Hor da, Madalen ontzia. Eta beti gora datorren arraun elkartea, zalantzari gabe Ibaika emakumelei. Denboraldi hasieran, bandera batzuk irabazi zituen, baina San Juan darrek azkeneko asteburua oso fuerte egin dute, ea gaur, Ibaikak zer erakusten duen, eta San Juanek errepikatzen duen. Hemen dira San Juan darra. Liderrak dira, bi bandera jokatu eta biak irabazi. Hor da San Juanaren ontzia, hor dira batelerak, ea Lehenbiziko paletan hauek Oriotarrak eta Ibaikakoak baino gehiago etzaten dira. Oriotarrak eta Ibaikarrak trenibua pixka martxan jarri orduan azten dira luzatzen abekasi hasieratik. Kinder Paredes gaur patroi lanetan. Eta nolabait moral handiarekin San Juan darrak. Presiorik gabe, demoraldi hasiera honetan, txapeldunak izanik postuaren jabe zirelako, Euskotren ligan aritzeko, beste guztiek txartela irabazi egin behar, ezin utxik egin, ez Orillon da ez da Donostiko Euskolabel banderan ere, eta horrek badu bere eragin. Eta irudietan Galiziarrak, Kaboko emakumeak. Eta Kaboko emakumeak aipatuta, entenatzailearen hitzak, Beni Silvaren hitzak. Sí, eso esperamos. Vamos a ver, este es un proyecto que debemos darle continuidad. El equipo es muy joven, entonces hemos dado un paso importantísimo. Pero ahora, bueno, los escalones son mucho más altos, es difícil. A mí lo que me preocupa realmente es que la gente no se desanime, porque va a ser difícil escalar posiciones. 10 segundos Orio el otro día haciendo una buena regata, pues es un tiempo muy importante. Pero bueno, ya te digo, lo que nos interesa es continuidad, que las chicas aprendan, que cojan experiencia, que se vayan curtiendo en el remo y nada más, que sigan trabajando. Esperientziaren ikuspegia. Hotzitz egin du, zorpa hona egin, zutela naiz atzean geratu, eta lanerako. Bueno, hor duzue, Deustuko Unibertsitatea, Guggenheim paretik pasa, eta hortxe, maniobra gogoratu emakumeentzat, bi luze ziaboga bat, guztira itxas 1000 bat eterdi, 2778 metro, eta lan erdiak eginak hor Galiziarentzat. Hor korrontea bera eta tira egingo dio. Begira, korronte. Gaurra di, Mikel, 5-0-8. Barruko txiagoan ibili beharko du, korrontea dela eta. Pasaden astean, gaur 8, Orion bezala. Eta bestetik, esan behar da, erlojupekoa, ezagutzen ez duenarentzat, ibilbidea ez dela zuzena.
hor salbeko zube azpian, Salbeko zubia aldian, hori da, hor meandroa egiten du, eta beraka baborrera. Baborraldera. Hori da, eta nire iritziz, estropa honen gakoetako bat, hor txegongo da, gorakoan, hor aukera baitago, bueno, pixka bat mozteko bidea, baina ura ere metu egiten da, eta hor entrenatzaile eta patroien erabaki garrantzitsuenak hor ikusiko ditugu. Guggenheim pare horretan. Hemen da hori jo. Eta referentzia Kabok markatu digu 5-0-8. Orio eta Kaboren artean, momentuz, Kabo 2-3 segundu bizkorrago datorrela adirazten digu GPS. Eta Bai, papalizan ere bai, Ibaika, San Juan baino, segundu bat bi bizkorrago. 5 eta 11 hori joren. Orain oriotarrek, korrontea aurka izango dute eta segituan estriborrera joko dute. Korrontea saiesteko, begira nondi datorren Kabo. Hortxe, bazterretik. Ibaika referentzia markatzen ari da, San Juanekin segundutxo bat, Kabo 5 eta Orio 7. Hemen Galiziara. Orio eta gurutzatuta Ibaika. Luze batean ateratzeko, abantailea, ondia iruditzen zait. Luze bakar batean korrontearen aurka, luze azkar batean. Hor dira, Errenteriar. Cortesek prestatutako emakumeak. 5-0-4. Ba, 5 Kabori eta 7 hori. Tartetxoa. Abantailea ondia iruditzen zait. Ondia ere. Eta Ibaika eta San Juanen artean, GPS-ak segundu bakar bat adirazten du Errenteriaren alde. Eta bien bitartean hemen dira Galiziara. Guggenheim paretik orain pasatzen. Eta hor dira Arroxak. Hor da San Juan. Hor GPS-ak adirazten digun diferentzia bien artean. Segundu bat, bi, tartea hortxe da. Nei Ibaikarena, harrigarria ez du izango, zera delako, punta-puntako taldea delako, baina luze batean, denen esan dut. Kabori 5, hori 7, korronte alde dela, gainera, luze azkar batean, oso kontuan hartzeko ari dutzen zain. 5-0-4 markatu du. Ziaboa. Eta San Juan. Oso balekoa ere. 5-0-4 baita ere. Nola tiratzen duen korronteak hor, Aurrekoak arraun txikia sartu, eta xiba bezala tiratzen da ontzia. Parean beraz biak. 5-0-8 kontuan hartzeko denbora Kaborena baita ere. Apal-apalitz egin digu Beni Silbak eta hori jok 5 eta 11. Eta orain Ibaikak San Juani 2, Kabori 8, Orioi 11 eta Kabo mantentzen ari da. Diferentzia oso txikia da jakina, baina mantentzen ari da 3. postua Orioren aurretik. Ea ba. Kabo dagoeneko, azkeneko zuzengunean, eta hemen patroiek ere beste erabaki bat hartu beharko dute. Edo zuzen etorri, edo naiz eta metro gehiago egin, pixka bat estriborrera jo, baina babes gehiago bilatu. Hor, gero jakingo dugu estropa bukatzean hor asmatu den, baina orain erabaki behar da, egin aurretik. Hemen ba, Galiziarrak, Natalia Tubio patroilanetan, eta oso estropada txukuna egiten ari dira. Erne San Juan estutzen, Ibaika eta San Juanen artean 2 segunduko tartea izan da, une batez GPS-a utxean ikusi dut, gero berriro segundu bat Errenteriaren alde, eta burruka izango dugu hor. Eta 2 segundu besterik ez baita ere 3. posturako, Kabo eta Orioren artean. Zubizuriren azpitik, hor dira, Galiziarrak. Eta hemen hori jotarrak. 4 segundo, gora egin dut arte. Bai, bat gehiago, horri ikusi dugu, Kabok, azkeneko zuzengune honetan, zuzen etortzea erabaki duela, metro gutxiago egin da, baina korrontearen aurka ea hori zer erabakitzen duen. Kabori ere Orioren artean, diferentzia, 5 igo da. Herria zeinen luze, batu zen, nola entregatu, Kaboko emakumeek. Zubizuri azpi izango da. Bai, Ibaika eta San Juan parean, banderaren leian, hor zorrotza izango da benetan bukaera, eta bideo finisha orain parean landu beharko dute gaur ere epaimaia. Une batean parean ere ikusi ditugu, eta azken 10 jotzean,
Oraintxe gotxar, Kabo koneskak. Hemen datoz Galiziarra. Sarri, Orioren aurretik, Bost bat segunduko errenta tarte ederra da. 42 palan, azkeneko minutu erdian. Hemen dira, Oiroko emakumeak, 10:46 hemen Getaria Tolosak eginiko denborarik onena, 10:54 Kabokoentzat. Rekorra beraz, ezta? 10:54, argi dau. Bai. Eta baldintzak. Minutu batzutan, marka, hori da. minutu batzutan, Ibor. Bai, minutu hori bai, pare bat minutuan. Erne San Juan Ibaikaren aurretik jarri da momentu batez. Berriro parean, GPSA hor dabil, fin. Baina, Informazio guztia guri bidaltzen. San Juan darren aldeko joera, Azkeneko 2 minutuan azkarrago dator. 3 segundu azkarrago datorri da San Juan azkeneko 3 minutuan. Lehen luzearen erdi parera arte edo joan da aurretik Ibaika. Gero errekuperatzen hasi dira Etxaberen emakumea. Menoriotarra, azken txampan hauek ere. Arroi palati gora, buka ere askatu. 7 segunduko diferentzia, Kabo eta Orioren artean. Balizan 5 ziren. Hemen Orio, bai Orio, 10:51. Bigarren luzean ere, Kaboko hori, beste bidatera dizkio. Bai, lan egin dute Galiziarra. Begira, Ibaika San Juan Ibaika. Ezin dutela eginez. Orain, niretzat oso garrantzitsua nondik etorri, Hor nahikoa da, 5-6 metro gehiago egitea segundu galtzeko. Ibaika gehiegi baztertu gabe dator. Bai, eta San Juan ere antzeko tokitik nolabait ezateko. nik uste du San Juan Ibaikaren atzetik datorla. Bai, San Juan Horra ere. Madalen, hemen Ibaika, bai Ibaika, 10:25. Eta behin-behineko 55 eunen ere bai. San Juan, nik uste dut toki igualeti datorla, Mikel. Haren uberan, gehiegi baztertu gabe. Ea ba, momentuz GPSA parean dugu. Segundu bat tarteka agertzen da Arrosen alde. Ea ba, informazio hori kudeatuz ere, Iner Paredesen agindutara, badute orain estutzeko posibilidadea. 100 metro pasatxo besterik ez. Bitraineruen arraunketa ikusita, San Juan luzeago aritzen da, orain erritmoa jarritzeko aukera badute pixka bat moztuta. Hemen dator San Juan. 10:25 Ibaikaren denbora. Ea San Juan darra. San Juanek ematen du. Segundu batetik berakoa, hortxe izango da. Bukaeran, 29 eunen, 10:25. Ea, hau konfirmatzen den epaimaian, San Juan baiestatuta. San Juan Garaile. Ikaragarria. Egira, Ikaragarria errenteriarrak eta pasaitarrak hemen lanean ikustea. Gozatu dugu, oreka benetan handia eta amaieran 28 eunen Arrosen alde, 3-3 Ibon Gaztainazpi. 3-3 azkeneko ibira San Juan darren alde. Pasaden astean nagusitasun gehiagoz, baina gaur Ibaiak aurre egin dio, baina txampona, futbolean penaltitan bezala, nonbait erori behar eta gaur ere San Juan darren alde erori da, eta bestea kontuan hartzekoa Kaboren goraka da. Postuan bat, eta denboretan ere arrimatu egin da, 10 segundutik bera sartu da, horrek esan nahi du Kabo bizi-bizi dagoela. 28 eunen azkenean, 10:25 bandera eta hortaz aparte marka berria ere bai, estropada eremu honetan, San Juan darrentzat, Ibaika bigarren esan bezala 28 eunen gehiago erabili dituelarik, gero Kabo 3. eta 4. Orio, Kabo 9, Orio 16. Eta hor duzu sailkapen nagusia San Juanek, 3-3 irabazi, eta sailkapenean gora, baina hor 15 puntu agertzen dira, eta azkenean lehendikan 8 zituen, eta 12 dira, gehilau, 8 gehilau 12, Ibaikak 6-3 9,
Orilok 5 eta Kabok 4, eta emozioa izango du sailkapenak. Emozioa izango du, batipat ikus daiteke goiko hori, noski, hau leia laburra da, gizonezkoen leiarekin konparatuta, hemen 8 estropada dira eta 3 jadanik jokatu dira. Aurrera Sara Gandara. Beñat Mendizabal, San Juan, zoriona. Eskerrik asko. 3-3 eta gaur ere eunenengatik. Bai, bueno, hori da gure abante txiki hori, momentuz gauzak ondo doazkigu eta, bueno, pues uneneko hiek gure alde eta eskerrak. Eta gaur egia esan, zul honetan, askok esan duten bezala, arraun egitea etzala batere erraza. Ez, bueno, badakigu ibaietan arraun egitea nola den, ez da, oso gogorrak izaten dira estropadak, denentzat, baina, bueno, hemen ere ongi. Eta batez ere ikusi dugu, kanpoko ziaboga horretan tiraka egiten zuela, ez da? Bai, bueno, egia esan ezin izan ziaboga ikusi, haren itzalako referentziak ematen, eta orduan pantailari begira etengabe eta ziaboga ezin ikusi. Horrelakoa da, ordezkarien momentu, hemen ordezkarien armaian, ez da referentziak eta referentziak eman. Arraunariek sufritzen dute, baina guk ere bai, Gure eran sufritzen da hemen asko. Sei gozatzera, zoriona. Eskerrik asko, venga. Jator, Beñat Mendizabal, horko gora bera horiek ez dira, ez txikiak, baina noski, hemen txalotu beharreko lana kirolariena, arraunlariena eta patroiarena, Igon. Hori da, eta pentsatzen ari nintzen, ze garrantzitsu 38 segundo, alde erortzeak batetik, banderak ematen duen poza, eta gero, sailkapen orokorrean, sailkapen nagusian, puntu bat gehiago izan, eta 3 puntuko aldea, edo bakarrarekin, beharko estropari heltzea oso da ezberdina. Bueno, Ibaikako izango dut horrein. Estadistika zalentzat, bideo finixarekin begiratu eta egokitu dute diferentzia hori, eta marka errepasatuko dugu berriro, 10:35, 0:8. San Juanek eta Ibaikak 10:35, 46. 38 eunen atzetik errenteriarra. Gorka Ibarluzea, Ibaika, zorionak zuri ere bai, jakina, naiz eta eunenek gaur beste San Juanen alde egin duten, ez da? Bai, bueno, pena bat, azkenean konfiantzakin etorri gea, lehenko asteburuko 7 segundo horiek hobetzeko gogukin, hobeto ditugu 7 segundo, baina bueno, pixka falta intzaigu, pena bat. Ikusten ari gara, ez da, beste behin ere borroka San Juan eta Ibaikaren artean zer egin behar du Ibaikak San Juan mendean hartzeko? Azkarrago jun. Gehiago entrenatu, ez dakagu beste biderik. Herri honek beti borrokatu izan du, eta borrokatzen jarraituko du bukeraraino. Euskoten Liga 8 jardunaldi dazka, 3 puntu dira, baina bueno, saiatu inbargea, bihar gehiago, bihar borrokatuko dugu, seguru gaude hor txibiliko gehala. San Juan menperatzeko gogukin, seguru baietz. Sorterik onena, eskerrik asko. Zuei. Eta pantalanetik bandera, San Juan darrentzat, hain zuzen, gero, arduradunen ontzia handia sartuko da, baina noski, orain sartu, eta gero estropa deremoa zeharkatu eta irten, Hori da, olatu egiten du autoki estua da, eta olatu erabaki hona hartu dutela Teka Ligako arduradunek, eta pantalanean hartu dute bandera, Bilboko bandera, gora arraunak, eta haupa San Juan darrak, hor dira goian, garaipena bai, eta gainera lidertza ere sendotu dute, orain 12 puntu eta horietatik hori gutxi balitz, berdinketei begira eta 3 bandera eder. Eta begira, San Juanik etorritako zaleak ere, pankarta handiarekin. Jaun Andreok, emakumeen lehiak hause eman digu, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala gizonezkoen estropada Bilboko 7. bandera eta urtengo ligaren 6. jardunaldia izango duzue ikusgai. Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, Bilbon gara gaur Ibaizabaleko uretan San Miguel ligaren 6. jardunaldian, Bilboko 7. bandera jokoan erlojupeko lehia dugu. Eta gogora ezagun lehenik eta behingoz gizonezkoen sailkapena. Hondarribia da buruan, Hondarribiak orain arte jokatutako 5 horietatik
lau eraman ditu herrira, 57 puntu eta 4 bandera Orbañanosek prestatutako mutilentzat. Urdaibai bigarren, hurbil, baina banderari gabe oraingoz hemen. Aste honetan ordea, Bizkaiko txapelketa irabazi dute, Kaikuren aurretik 54 puntu Bermeotarrentzat. Kaiku ere hor da leian, baina 3. momentuz 57rekin. Eta 4. San Juan, 39 puntu eta bandera bat, Petronor bandera irabazi baitzuten Zierbenan. Gero zelkapenean, Orio 5, Astillero 6, Tiran eta Kabo 2 Galiziarrak hor erdian, 7. da 8, azken lautokitan eta ondorioz, gaur larunbata denez lehen txandan, 9. Zierbena, 27 puntu, gero jarraian San Pedro 15ekin, eta Portugalete oso gaizki bilitzen duela astebete, baina pausu galanta eman zuen gero Euskolabel bandera aprobetxatuz. Beraz, puntu bakarra dago San Pedro eta Portugaleteren artean, eta hori jorentzat larunbata bikaina izan zen eta igandea ordea tamalgarria. Beraz, Zumaia hortxe azken tokian lanak izango dituzte Zumaiarrek, eta gaurtik aurrera konzentrazio arreta osoz egin beharko dute lana eta utxakera bat baztertu Ibon. Hori da, igandean egun zeharo alrebeza izan zen, Telmo de uneko kuadrilaren txat, baina liga honetan alakoak gertatuko dira. Pasaren astean kale txarra izan zuten eta zerari txarrena, botaldarik txandarek txarrena ere bai. Kontrako ere izango dute eta Zumaiarrek heldu behar diote, gaur 8 Porturi irabazi egin ziotela, Petronor banderan ere hurbil izan zirela eta azkeneko estropaden arabera uretan Portu baino askoz gutxiago ez dirudi direnik. Eta bestetik, lehen sarrerakoan, Hondarribia eta Erlojupekoak oraipatu ditugu, beste talde Erlojupekotan orain arte ondo ibili dena, San Pedro. Nola Orion, Astilleron, Sevillan, Erlojupekoetan eta larunbatetan, igandetako estropadetan, baina hobeto. Hori da, San Pedroren orain arteko bi ustelenak, bi estroparik ustelenak edo kaskarrenak, igandetik izan dira eta botalditan, txandetan. Asteburuak zer ematen duen. Esan dugu lehen, baina ikusle batzuk agian hasieratik ez ziren izango, arretaz hemen estropada jarraitzen, eta Hondarribiak, demoraldi honetan, San Miguel Ligan jokatutako Erlojupeko 3 estropadak irabazi egin ditu. Sevillakoa lehenengoa, bigarrenari Urdaibeiri 3 segundu aterata. Astilleroko banderan Urdaibeiri 4. Eta duela astebete, Kaiku izan zen bigarren Orion, Hondarribiren atzetik, eta 4 segundura baita ere. Irabazi bai, baina tarteak ez dira oso handiak izan, Ibon. Erne! Ordoa, Zumaia! Bai! Lanean ditugu Ibon, Zumaiarrak. Zumaiak, eta Erlojupekotan oso garrantzitsua izaten dira, lehenbiziko erreferentziak, Eta txuriz, kaixaren elastikoarekin, patroia, Unai Osa. Ez da normala izaten, zelkapeneko azkenengoak patroien zelkapenean lehen toki izatea, baina orain artean horrela gertatu da. Eusten dion horrek ere, puntu bat ematen du, gaur, Telmodeunak 2 aldaketa egin ditu, ia astebururo ikusten ari garena, Estriborreko 5. tostan, Badiola eta Larrañaga, trukatuta, eta bestetik, Iñaki Errazkin, aurten debutatu duen gizona 3. tostan, eta Iñaki Larrañaga geratu da lehorrean. Gaur Carmengo amaren eguna gainera, eta badakizue, arraintzaleen eta itsasgizonen zaindaria, herri askotan festa alde hortatik ere, eta Erne! Hor da jarrilera! Eta Mantzegon, batreganetan, keinu eta guzti bota duztatxa. Hemen, goi-goiti. Eta erakutsi ganera. Nik gaur 8ko Portugaleteren eguna ez dakit, unbeste urte arrauna egiten, trenerun bat, halako egun beltza bizitzen, ikusi ote dudan. Gaur. Ziaro beltza. Hasi eta buka gauzako kerrago, ezin daitezke egin ez dut izango, baina atera, gauza bat izan zuten ona. Urrengo egunean nola konpondu zuten eta dagoeneko aztu ez, baina buelta nola eman zioten. Ikasi eta aurrera. Bai. Hori da. Bueno, eta Angel Gomez barruan da gaur, prestatzailea, aurrekalari lanak egiten, patroia aldatu du, Mantzebon gaur, igandean Karpintero jarduntzen Donostian, eta gero beste 2 arraunlari ere aldatu ditu Ibon. Hori da, eta biak espaldan, Anuarbe eta Julio González dira espaldan, eta horretarako Berna Oiarbide eta Gorka Lobato, hor Estriborrean tostaz mugitu ditu. Guantxe San Pedro. San Pedro prest, bai!
Hor dira. Orain arteko 3 patroiek, Mikel, palia jetxi eta oraindik ere, segurutik, Hemen galera handia dago, 10 segunduko zigorra. Izango, ez da ba, Eta halako pekatua barka ezin litzateke. Ba, Arostegiren gizonak hor lanean, patroi lanetan Ugaitz Mendizabal, eta, bueno, aldaketa gutxi egiten ari da. Ez dauka itxuraz berak modu handirik, eta gero Cristian Erostar bere min hartuta hanketik aurrera pasata, eta hor dabil, aldaketa bakarrarekin. Bakarra eta, bueno, espaldan egiten ditu, eta gaur espalda baborra, Aitor Altza, veteranoa, ba hortxe, 6. tosta baborrean, eta Carlos Míguez, ba, lehorrean. Segunda zin dabilen hor, aginduak emanez. Azpitik entzuten duguna Jimeno da, Zierbenakoen patroia, Iker Jimeno, Kantabriarra. Badoa! Nola bota duen Bota horrek utzi ere. ez bota egiten dute. Zalantzarik egon ez dadin. Lehen txandako lauak lanean. Eta momentuz, diferentziak oso txikiak dira. Baina, iruditzen zaite Zumaiarren lehen luzea, azpimarratzeko modukoa dela, hasierako metrotan azkarrenak izan baitira. Hemen Zierbenakoen ontzia, 3 aldaketa. Hori da, 3 aldaketa, baborrean Peña eta Elizondo sartu dira, Zirborrean Jaime Rioz, horretarako pare bat mutil mugitu dutu, eta Zierbenaren inguruan, nabarmenduko nuke, ba, asteazkenean, Bizkaiko txapelketan lekeition, uste baino, maila apalagoan ibili zela, itxaropen handia zeukaten, zera horrekin. Laugarren kaletik, eta azken luzean gainera errekuperatu. Azken luzean ondo, ordura arte asko galduta. Hori da, kupoekin eta badakigu, nola baldintzatuta dabilen, ea gaur zer erakusten duen. Bueno, ba, protagonista bat ere bai, Patxi Frantzez, Zumaiarren entrenatzailea, eta hemen estropada atarian esan dizkiguna. Bueno, grande. El tema está en que somos un equipo que hemos ascendido con lo que teníamos. Yo creo que veníamos y estamos bien preparados y bueno, es un poquito hacernos a la idea de que esta temporada la ACT, pues no te voy a decir que andan bien la gente, sino que vuela, ¿no? Entonces tenemos que dar ese puntito de más y con muchas ganas y con mucha pelea de estar en regata. No perder la cabeza, saber que la suerte cambia cada regata, necesitamos, al ser la tripulación que somos, necesitamos, los detalles nos marcan mucho. Y tener ese detalle de ese pequeño día de tener un poquito de suerte en calle y bueno, y aprovecharlo. Detalleak. Halaxe da. Batez ere berak esan du, kuadrilla gaztea, zaildu gabea. Arrobiko jende pilo bat, eta hor dago kontua. Lehentxago galdetu diogu, bataz besteko adina, 22 urte, eta hor veterano bat bada, Carlos Mendizabal. Mendizabal, bai. Ba, bueno. Arrobiko 10 mutil. Hori. Ni Portugaleteri, Zumaiarekiko abantaila nonbaiten ikusten badiot, hor ikusten diot. Hor, zakurkeria gehiago dago, jarrileran, telmodeunen baino, eta hori antzeman egiten da. Baina Zumaiak estorpadari oso ondo, ekin dio. Eta Zumaiarrek ez dute burua jetxiko. Ez dira makurtuko, segi ingo dute. Gaur 8 aurre hartu zieten, Zierbenan ere bai. Portugaletek, segundu terdi gehiago, 4:34. Eta begira nola datozen, Jarrilera bezala telmodeun, segituan estriborren. Lehen ere esan dugu, kanpoko ziago horretan, ikeragarri zabal joango dira. Hemen Zierbena. Arriskutsua bestea da. Ederra, Nolopetegi gure realizatzaileak eskaintzen diguna. Gordetzeko modukoa. Guggenheim, horre handia iberdolarena, arraunlariak, eta hortxe meandroa. Unibertsitatea, dana. Hortxe dago kurba, Guggenheim pare horretan, berakoan, ekin behar diote, baborrari, patroiek. Zierbena ere aurrera doa lanean, eta Zumaiaren denbora hobetu ezinik dabil Zierbena. Datua da. Erlojupekotan, hau hasi besterik ez da egin, baina askotan, lehenbiziko referentzia onena markatzen duenak, beti ez, baina askotan, Larri Bili bandera irabaztea. Bandera barkatu, txanda irabaztea. Ea San Pedro. Zaztorentxe. 4:27. Bueno, ba, merito ematen dio honek, Zumaiak lehen luzean egindakoari, dudari gabe. 4 segundu San Pedroni nahi, oso nari bitzen zait, Zumaiarrentzat. Gogoan dut, lehengo urtean, playoffean, Zumaia, erlojupekoan,
Ibai Zabaleko uretan, abratik gertu, Portugalete, zubipean, txukun. Erne, guazen hemen Zierbenako egin. Pasa vertical y atrás. ¡Atrás! ¡Atrás! Vertikal. Aurrera gehiegi ez bilatzeko aurrera. ¡Sigue acabando! Zuzen, gorputza eskatzen du Jimeno. ¡Atento, vámonos! ¡Listo! Hor dira. Zierbena maniobrai. Bate, balantzari gabe. ¡Sueltas! 4:24. ¡Una! Beraz, Porturen denboran, Zumaia segundu bat bizkorrago. Gutxi da, bai, baina San Pedro alderantziz lehen luzean, San Pedro, ontzi bat galduta. bai, asko txori ditzen zait. Lau segundo luze batean galtzea San Pedro zelako talde batean. Kezkagarria momentu. Pasaitarrentzat. ¡Acaba 6! ¡Acaba 7! Maniobra errepikatuta egon. Hori da. Segituan, gero eta lehenago hazen dira baborra. Baliza libratu orduko, treneruak, Amilibiaren modelo berri honekin, aurrekalariak arrauna sartu. Atzea giratu orduko, baborrak aurrean hasi behar du. Jose Manuel Oiarbide, San Pedro, arratsaldeon. Arratsaldeon. Demorarik kaskarrena, lehen da biziko ziaboga honetan, baina hau hasi besterik ez da egin. Bueno, ala uste dugu handik hasi besterik ez da egin, handik estropa asko gelditzen da, eta mejoratzen dugun. Sailkapen nagusian azken 3. puntu bakarreko aldea Portugaleterekiko, Zierbena urrutiago dago, ezta? Bai, Zierbena urrutiago dago, guria da, esan duna lenguan esan duen bezala, Portugalete eta Zumaia atzian ustea, eta geokuak. Beste erlojupeko bat, Manuel? Bai, gaurten 4. uste dela, eta ja, naskatu eta bizkat onbeste erlojupeko estropa ikusten. Sorterik honen alibiarentzat. Bale, eskarrik asko. Zubi beti pasatzen hemen Zumaiarrak. Estriborrera, abek emakumea baino estriborrerago datoz. Hor babesaren bila eta korrontea saiesteko, zaharo estriborrera. Hor pinganiloari gelduz, una josa. Ea ba, diferentziak orain garbi Zierbenaren alde. 2 segundu beste 3 ontziei. Eta ematen du San Pedro pixka bat errekuperatzen ari dela Ibon. Bai, 2 segundora, 2 segundu jandizkie guztiei. Portu ere, orain hobeto. Hementxe, Eta Zierbena buruan, pronostikoak agintzen zuena. Bai. Zumaiak bigarren txandako taldea ere bada. Argi, goiko baliza honi. Zabaltxo bezala oso ondo. Pixka bat pasata korrontea tirako du. Abante mutuliak, baborrak abante segitu. 9:53 Zumaiarrentzat. Erdi egin dute. Baina gaur ere, bera joateko Zumaiak behar izan ditu 4 eta 33. Gora etortzeko 5 minutu eta 20. 50 segundo gehiago. Etortzeko Zierbena eta San Pedro hobeto ari dira. Sufritzen gehiago orain, hala izan dira, Zumaiarrak orain 3. luzean sartu dira, baina bai Zumaia eta Portu ere bai. Orain arte ikusitakoaren arabera, talderik sendoenak, fuertenak ere, batez ere Zierbena, San Pedrorena nire harri-garria lehenbiziko luzea egintzait. Egun batean, erlojupekoan estropa da bikainak egin ditu, baina gero, asmatu egin behar da hemen hor, berriro esango dugu, guben jeineko hortan, hor, nolabait guztiek ulertzeko moduan, hor kurba bat hartu behar da, eta hor pika bat batean nahikoa da, 2-3 segundu galtzeko. Gaur ere nahiko ez du, sartu da. Gaur ere nahiko ez du, sartu da. 9:53 Zumaiarren denboran Portugalete. Gaur Angel Gomez bera da. Aurreko lanak egiten, entenatzailea eta esperientzi ikaragarria duen gizona. Gaur 8 espaldatik jokatu zuen, orduan Julio González zen aurrean, eta Bazpare erabaki du, patroi gazteagoa, esperientzia gutxiago duena mantzigon sartu, baino bera joatea. Ni jungona. Bazpare. Brankari. Hori da. Bueno, Brankariak ez da, arrauna sartu bakarrik, patroiari abisatu ere egin behar dio, zabalegioa edo olako kontuak. Begiratu ere bai, lehenago, ondo datorren edo ez. Hemen San Pedro maniobra egitera. Asko errekuperatuta. Txandako 2. da. Zierbenak 2 segundu besterik ez San Pedrori. Postera leudeke Portu eta Orantxe. Zumaia. Bigarren luze ona egin du Libiak. 9:50 San Pedro tarrentza.
3 gehi 4, 7 segundu, errekuperatu dizkio Zumaiari. 4 atzetik eta orain 3 aurretik. Hori asko da. Ikeragarri. Bi traineru. Ikeragarri. Una y dos, Sergio. Cómodo y atrás, Zuzu, cómodo y atrás. Atrás. Ikusleak. Andoni, acaba atrás, Santi y atrás. Bada bertatik bertara jarraitzeko oso tokia proposa da. Paregabea. Eta gainera rekorrido guztian, bide guztian. Garai bateko Villa de Bilbao. Bai. Prestigio handiko. Handia izan zen. Bai. Orduan Garaikur galanta ematen zuten. 4, 5, vamos, carga. Hemen dator ba, lan erditan bigarren maniobra egitera Zierbena. Argi, bai. Aurretik dira, 9:48 Zierbenako entzat. Horrein garrantzitsua izaten da, baldintzak aldatu egiten dira, korrontearen alde, harri bazkatzen duenek, Hirugarren luze honetan zagertatzen den. Momentu, Zierben aurretik da, 2 segundu San Pedrori, Ziabogan bai eta orain hirugarren luzean ere bai, eta bostera dira, lan erditan bezalaxe, Portugalete eta Zumaia. Angel Etxaniz, Zumaia, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Lenda biziko lusan txukun, Bai, fuerte erten dau, oain izango ja kontuak hemendik aurrea, baina, betzat arpeia ematen. Eta hau esalako estropada ere egia esan, ez da errazak gaur dauden baldintzak kontutan hartuta. Bai, gaur, behitu utzakin ezagundu astuna dagoela honek, eta guretzako ez da egokiena, baina, hemen indiarra dago, eta hortzak erakutsi eta aurrea. Sailkapeneko azken tokian Angel Zumaiak, zer egin behar du Telmo deun ontziak koska bat gorago, igotzen. Batatzean utzi eta albaldin ma Portugalete. Hori da gudakaun aukera bakarra momentu honetan, ez? Eta, ikusten da denbora berdinean gaude, eta bi luze hauetan sufritzen den behar dan bezala, eta lortzen den punto bat urratzia. Sorterik onena. Bai, eskerrik asko. Goti zaiatzen dira, goazen Zierbenako eki! ¡Acabar! ¡Ahí va Mario! ¡Amplio, chavales! ¡Hey! 20 de amplitud y cómodo. 1 y 2. Llega y mueve 1. Y mueve 2. 3. Aizea bera egin du. 5. Normala edo, urak indarra galtzearekin batera, eta amplio hitze genuen presari gabe, Uretan azpian pasa kainean usteko. Albista hemen Bilbon dugu jakina, baina Errenterian ere bai, KAE Bilgako estropada bukatu da, Oiartzungo itsas lapurrak berriz ere nagusitu. Araba, beste bat. Hori denboraldia egiten ari direnak. Oiartzun da Paseido Iban elkartu eta begira, horiek bai asmatu dutela Ibon. Bai, hori ez da kasualitatea, Banderari josiz, ari dira, astero, egon deiela hori ere. Bueno, bien bitartean. San Juanek irabazi du hemenezketan, Oiartzunek ere bai, eta... Bueno. Ea, gizonezkoek gaur horrezko txandan joango dira, keitxo izango da, gainerako guztiei aurre hartzea, baina, erlojupekoan gainera, bat irabazi dute, San Juan darrak hemen, KAE bat digan. Bueno, Zumaiak 14 eta 52, hirugarren Ziabogan. Eta hor da Portugalete. Ze puntu garrantzitsua, Portugalete eta Zumaien artekoa, Biharkoari ekiteko ere. Portugalete daukan abantailarekin, noski Portugaleten helburua playoff ere saiestea eta San Pedro pasatzea, baina 6 puntu, hor bekaldean dauden ontzientzat, ikaragarrizko altxorra da. Asko eta asko. Segundo berean, Euneneko batzuk bizkorrago Portu. Horkakoetako bat, indarra bai, baina ibilbidea. Lehen detaliak izan ditu, frantzesek, zaindu beharrekoa, nondi datozen. Begira, San Pedro, begira GPS-ak ematen digun datoa. San Pedroren harrigarria lehenbiziko luzean horrokerren bat, edo, ez dakit, ibilbidearekin, edo... Igual asmatu ez, edo batedaki, bai. Horrein eskara godoa eta Libia. 6 segundo, San Pedro, Portu eta Zumaiari, eta Zierbenaren denbora markatzen ari da. Eta erritmoan bizi San Pedro, Oita meretzi palan, San Pedro. Argi. Hortxe. 14 eta 56. Pizkanaka, gainerako guztiei. Denbora atereaz.
hau txarra Zierbenaren izaten da. Referentziak etorri eta beste azkarrago doala jakitea. Estropada puntu hontan, azkarrena dira, begira. Zierbenari bat. Metro batzuk orain. ¡Acabar! Zierbenako egin. ¡Acaba! Ahí van los tres de popa, os necesito. ¿Cómo las acabo ya? ¡En dos con popa! ¡Una! ¡Ataca! ¡Va! 3 de popa itxasoan aurreko eskatzen die, aurratzekoei eskatu die. Eta Zuntzunegi gaur, ez du txantxetako kuarrila ekarri, lehiarako. Ez, ekarritako horten ekarritako mutilgeinak barruan dira, nik uste dut, asteazkeneko, hau zapore mikatz hori, nolabait, osatu nahian edo, asmorrekin etorri dela Zierben. Eta gero, presidenteak ere, enkargua bidali zion, pasaren astean, aldaketak zirela eta... Nahiko garbia, 14 eta 47. Eraz, hirugarren maniobran demorarik onena, San Pedro nola aldatu den dena hemen San Pedro tarrentzat. Eta orain, azkenengo luzean, segundu bat 2, San Pedro Zierbenari, Portualeteri 7, Zumaiari 8. Eta Zumaiarrek 500 metro besterik ez, gaurko lana bukatzeko, informazio honekin, badakite, estutu beharrean direla, bestela, Porturen atzetik izango dira gaur ere. Eta asmatu, eta ikusteko amaurratzen nago, ea Zumaiarrek azken zuzengune honetan zer erabakitzen duten. Andoni Tirado, Portugalete, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Nola ikusten ari zara gaurko estropada hau? Bueno, estua beti bezala, segundo baten bueltan ia guztiok, eta borrokatu, helmuga zeharkatu arte. Aurreko larun bateko eguna erabata astuta? Bai, igandekoak kriston mesedea egin zigun, batez ere, psikologikoki, hartuetako kolpea latza izan zelako, eta, urrengo gunean nolabaiteko konponketa egin genuelako. Gaur bai ikusi dugu, estatza botatzen, nahiko keinu ikusgarria eta egin duela. Bai, ziurtatzera atea behar da, ja birritan gertatzea gehiagin litzateke, eta, horrela hobeto. Sorterik onena jarrieran. Eskerrik asko, zuretan. Nola aldatu den San Pedroko mutilen jarduna, orain tarte handiak, Zierbenari 2, eta diferentzi galanta, 13 Porturi, 15 Zumaiari. Horrek esan nahi du Portu eta Zumaia biak erori direla, San Pedro eta Zierbenarekiko. Biak arrimatu egin dira. San Pedrorentzat ikaragarri izango litzateke. Txanda irabaztea, Zierbenen aurretik oso ona, baina gainetikan puntuei begira. Koska, atzetik utzita Portu eta Zumaia, egun borobila izan daiteke hau, San Pedro tarrentzat. Gaurkoa, bai. San Pedroko labadira kontuak bihar asmatu behar dute. Oraintxe Zumaia. Erne Zumaiak 20-06. 20-06. Portu ere bazterretik. Danak, orain, hala iruditzen zen. Begira, San Pedro eta Zierbenaren arteko diferentzia nola doan. 3-4. Porturi 12, Zumaiari 14. Harrigarriak San Pedroren partzialak azken ordu lordenean. ¡Sigue, que es buena! ¡Ahí va! Mantzegon da hau, Portugaleteko patroia da. Hau badakite, Zumaiaren demorak hobetzen ari direla eta piztu egin du horrek, ontzia. Bai, ez dago lako botikarik. 20-06, derrogeita 16. Bospala. Bideo finizan zuzenduta. Eta Portu Zumaiaren aurretik garbi. 20-0-4. José Luis Herrería, Zierbena, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, cuéntame un poco qué pasó en el campeonato de Euskadi. Vizcaya. Bueno, pues un poquito, las calles también condicionaron un poquito lo que es la regata y bueno, no sé, yo creo que se consiguió un tercer puesto, pero la diferencia fue de que esperábamos andar a menos tiempo. Con respecto a la regata de hoy, hemos visto que San Pedro ha hecho una primera parte de regata un poco mala, ahora estamos viendo que estáis en tiempos con ellos. Sí, se está superando en tiempos y bueno, a ver si de lo que queda de regata somos capaces de ganarlo. Pues te dejo que veas el final, gracias. Hemen San Pedro azken txampan! San Pedro, 19 eta 52.
Eta San Pedro Zierbena baino 2 segundu bizkorrago dato. Baina Zierbena lau atzetik ibili da. Eta orain, segundu bat, 2. Eta iruditzen zait, guztien artean ez ziru horren, bera, etorri dela, han bintzat. Lengo pare hartan bintzat. Ahora sí, mismo tiempo. Errekuperatzen ari da, mismo tiempo da. Guazen haiekin, guazen ontzira. Acaba. Ahí. Begira, ritmoakin, Ja. Berrogeita hiru palan. Segundutxo bat San Pedroren alde, hori markatzen digu GPS-ak eta azken 60 metrotan dira. 6, arriba. 7 arriba. Horrendik rekora askatzen die. Meretzi berrogeita amabi, hogeita sortzi. Goitik, meretzi berrogeita amairu. Bueno, nola, errekuperatu, Azkeneko 2 minutu. Traineru bat. Traineru oso errekuperatu. Traineru bat errekuperatu dio San Pedrori, baina ez da nahikoa izan. Tantzaren bat izango da eunenekoen mailan, baina segundu bada, eta hori bideo finisarekin zorrotz aztertuta ere, asko da aldatzeko. Beraz, San Pedro emeretzi berrogeita amabi, Zierbenak emeretzi berrogeita amairu, Portugaletek 20-0 Zumaiak 20-06. Oso albiste ona gaurkoa San Pedrorentzat. Egin duten lehen luzea, aztertu eta gero. Oso ondo aritu baitira urrengo hiruretan. Eta oso ona haientzat baita ere, Zierbena gainditzea eta Portu eta Zumaia orden horretan azken 2 postutan geratzea. San Pedro da beraz ez azkarrena, baizik eta psikologikoki ere garaile nabarmena, lehen txandan hemen Bilboko 7. banderan. Jaun Andreok, iragarkien ostean, Kabo, Tiran, Astillero eta Orio izango dira hemen Ibaitzabaleko uretan, 2. txandan. Orain Merkatal aholkua. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bilbon gara Jaun Andreok, Ibaitzabaleko uretan, San Migueligaren 6. jardunaldia. Bilboko 7. bandera dugu jokoan, orain 2. txandan, erlojupeko lanean, lehenengoz Kabo, jarraian Tiran, Astillero eta Orio, eta denborarik onena San Pedrok markaturikoa. San Pedro ez da ongi hasi lehenengo txandan, baina 2. lutzetik aurrera azkarrena izan da, emeretzi berrogeita amabi, 28 San Pedrok, segundo bat pasatxo, segundo bat eta 400 gehiago Zierbenak, 11 Portugalete, 14 Zumaia. Eta bero galantarekin hemen, bertakoak eta kanpotik etorritako turistak estropadei begira eta paseorako leku bikaina direnez hemen, kirol pixka bat egin eta gaur gainera aktore gonbidatu berezi batzukin, arraulariekin. Bai, eta beroa bai, Miguel, baina aizia ez dakipa, lehen baino gehiago. Arrutu du, Bai. Ufadatxo batzu behintzat, nabarmena. Gu den toki hortan, udaletxeko inguru horretan, nabarmen gora egin du. Lehen txandan, 4,8. Ura oraindik ere bera, gogora dezagun. 9 eta 18 minutuan izango dela, itxaz berat oraindik ere bera, ura. Korronte indarra galtzen, baina ondo gutxiago, eta horrek zaildu egiten du arraunketa. Irteeran Alfonso Díaz, honek ere 10 segundoko oparia izan zuen, duela astebete hori jo. Gaur epaileari begiratzen dira. Ikasteko hori izaten duena, gogorra baina hori honena. Badoaz! Urrengo egunean hitz egin duen, urbildu nintzen propio Galiziarrekin hitz egitera eta zera esan zidaten. Nik entzun eta orduan utzi dute estatxa. Bandera hitzarekin batera joan da, hori zen haien duda. Baina arauak dio, bandera beheran dagoenean, orduan askatu behar dela estatxa. Eta aldamenean entenatzailea zegoen, eta entenatzaileak esan zuen. Kito. Aztu eta hurrengorako. Eta guatzen estropada egitea. Bestetik, gogora ezagun, embarkazio gehienetan edo denetan, irtera, mutilen batek ematen duela estropalarien batek, eta arek epailea ikusi egiten du. Ez entzun, ikusi. Bueno, kontua kontu, seguru hori ez dela berriro errepikatuko gaur hemen.
eta Kabo lanean, gaur Kabon lau aldaketa eta dantzatxoa ere bai. Hori da, lau aldaketak, aurrekalaria, Baborreko 6. tosta eta Babor eta Estriborren 5. tosta aldatu du Gustavo Vázquez entrenatzen. Eta hemen Galiziako beste ontzia, hemen da Tiran. Igandean estropa bikaina egin da. Bai, eta hemen bi aldaketa egin ditu Jose Angel Truko Cambados. Bat Estriborrean Alejandro Rodríguez hartu du 3. tostan eta Roberto Carlos Costas indartsua lehorrean da, eta Baborrean berriz Raúl Couso, horrek ikusten dugu, 5. tostan, eta gaur Truko Cambados entrenatzailea, zeran da, Mazta tostan, 2. tostan, eta Pablo García hanketik. Igandean estropa ona egin zuen eta aldaketak gutxi egin ditu gaur, Cambados. Tiran beraz lanean baita ere, haize kolpea izan da, eta hoin erabat jetxi da, kilometro bateko abiadura markatzen dugu anemometroak, eta irtera puntuan, Astillero, Kantabriako ordezkaria dugu. Argi. Badoa. Balantza Baborrera ikeragarria. Eta gaur Dani Pérez, Astillerokoen prestatzaileak, Iban Gomez gaztea kokatu du patroi lanetan, mutilarina, eta guztira patroia eta beste 4 arraunlari ere aldatu ditu. Asteburu gehienetan patroi aldatzen ari da, Eta nola Iban Gomez ala Jonathan Kaztan edo biak ari dira estropadak egiten. Gaur, 4 mutil aldatu ditu, 4 estropalari Raúl García, Jose María Sentiez eta Jose Ramon Duran, aurreko 3 kotea, gaur berria du eta bestetik 3. tostan Pablo Miranda du. Basile Matei ere hor da, Sevillan edo aitatu genuen. Romaniarra, hori da, fitxeketari 2. tosta Baborrean, garaipen handia lortutako hau. Stilleron, Pedreñan ere aritu zen. Bueno, Menorio. Erne, hemen da eta hori jo. Aizperroren kuadrilla. Badoaz! Irakoitzek utzi du estatxa eta hor da San Nikolas ontzila. Eta gaur aldaketa asko ikusten ditugu. Ontzian, Ibon. Bueno, 5 aldaketa egin ditu eta esanguratsuena, bi hankekoak aldatu egin dituela. Batetik Estriborrean Endik Alberdi, orain arte espaldan eta aurrean ikusi dugun mutila, eta batez ere, Baborrean, Martxel Aldai, arrobiko mutila debutaria, jarri duela Josu Indu lehorrean, eta alde hortatik, hankeko pare berri hori. Bestetik, Joritz Etxeberria eta Unai Lizarralde, espaldan dira Lizarralde, hau ere mutil gaztea, Sevillan jokatu zuen estropa, errezkero, ez da aritu, eta bestetik, Aritz Lizarralde altxerri aurrean da, eta Inigo Mujikak ez zuen jokatu igandean, eta hor, maztoztan da. Aldaketa asko horion, niri iruditzen zait, Aizperro zerbaiten bila ari dela, eta gaztei aukerak emanez. Ea nola moldatzen den gaur hori jo, eta protagonista bat orain ekarriko dugu pantailetara, zuzen Tiran Arraun Elkarteko entrenatzailea Jose Angel Cambados. ¿Qué tal se nos da? Yo creo que mal a todos, porque en esta regata sufres mucho, entre que no tienes agua y el calor que está haciendo, pues al final acabas achacando mucho la falta de aire, de falta de... A ver, que son regatas muy duras y tienes que intentar resolverlas lo mejor posible. El equipo ya creo que bien, a ver, estuvimos unas semanas así un poco, la gente un poco cargada y creo que el equipo ahora mismo está bien, excepto alguno que está un poco tocado, pero bueno, creo que estamos en buenas condiciones. Kabo 4:35, Truko Cambadosen hitzak jarraitu ditugu, mutilak ondo dituela, bat izan ezik, eta begira, Kabo, Tiran, Kabo, eta momentuz hori jo, denborarik onena markatzen ari da. Astillerorekin tartea txikia da, segundo bat, eta Tiran eta Kabo 4 atzerapenarekin. Eta bestia esanguratsua, Kabo lehenbiziko ziabaga honetan, Zumaia Portu eta Zierbenak egindako denbora, baina segundo, nekezago datorrela, normalena orain, korronteak, indarra galtzen joatea izango da. Ondo gutxiago izatea, baina sakonera gutxia batez ere, gorakoan antzemango dute. Orain berakoan erditik joango dira, eta oraindik hor nahikoa aur badago. Hor da Tiran. 4:35. Horio ikusi dugu, hor. Bandera urdin argi hori dagoen lekuan,
hor eragin behar diete patroiek Baborrera. Ea ba, Astillero orain Orioren denbora dato. Lauko atzerapenarekin, Tiran eta Kabo. Begira zer eskatu den, hor uretan eta gero esan du remolino degoa, alegia hemen hau arraunerako leku estua da, Patrenere kormaren kontra jotzen dutenean, horre ikusten du, zurrunbilo pixka bat, eta horregatik esan dio. Seguimos igual. 4, 5, Raúl. Ondo ari dira, Orioren aurretik orain, segundutxo bat bizkorra. Horrokupeko zonak egin ditu Astillero gaurten. Lau eta hogeita ama. Ea ba. Segituan Estriborrera. Astillero eta Orioren artean dago txanda, lehen luze honetan behintzat, Galiziarrek ez dute asmatu, ia bi traineruko atzerapenarekin. Eta biekin galduta, orain ikusten dugu, nola datorren, Iban Gomez, Astillero Estriborrera. Remada. Acaba. Hor bitrenero eta hori, bitrenerak urutzatu egingo dira, eta orain Orioko Baborrek askotan pala kontatzea. 18 pala baino gutxiago jo eskero, 36 paladan joan da. Gutxiago jotzen baditugu, ziagoan aurretik gara. Hor Orio. Hortxe biliko dira, segundu baten gora bera dago eta hiru luze falta direnean hori hutsaren urrengoa da, Ibon. Altxerri aurrean, Zobalekoa ere ziagoa. 4 eta 31. Momentuz, denborarik onena beraz, Astilleroko markaturikoa da. Ea joan etorri osoa egin eta gero lan erditan, nola dugun hemen zailkapen. Argi dagoena da, Astillero eta Orioren artean burruka polita dagoela, eta gero Galiziaren artean atzetik beste bat, oraingoz behintzat atzetik. Begira, segituan etorri da, Irakoitz Estriborrera. Hor oraindik nahikoa ondo badago, hor gugen jainparian izaten dira, gora berak. Orio orain segundu bat bizkorrago, Astillero baino. Hor dira Boiroko gorria. Era bat Estriborraren gainera etorrita. Orain Kabo datorren toki hontan, laizzer zubi-zuria espitik paseko dira. Hor, Estriborrera etortzeak nahikoa ondo badago. Guen jeinen dago hor, ondo gutxi. Daniel Vázquez, Cabo, buenas tardes, Arratsaldeón. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, la segunda tanda, la tanda en la que las embarcaciones están separadas por 9 puntos. Vosotros los que menos puntos tenéis, en cualquier caso, ¿cómo está haciendo la regata de hoy? Bueno, es una regata complicada por la marea y el sitio que es. Habrá que jugar mucho con los rumbos y a ver si cogemos un rumbo adecuado donde nos pueda facilitar un poco la boca y ir cogiendo ahí un buen tiempo. Alfonso Díaz, el patrón, tal y como lo ha hecho Mancebón de Portugalete en la primera tanda, han soltado las tachas con mucho cuidado hoy, ¿eh? Bueno, hubo un aviso, ¿no? Lo sabemos. Hemos penalizado, lo hemos hecho mal, pero bueno, tenemos que aprender y poco a poco ir cogiendo las buenas normas y hacerlo bien. Pues mucha suerte para Cabo. Venga, muchas gracias. Cabo atzetik aurrera aritzen den ontzia da, momentuz txandako azkena da. Orio kronorik onena markatzen, Astillerori bat, Tirani 5, Cabori 6. Astillerori atzetik ere ibili da Orio, segundo bat. Orain Astillerori bi errekuperatu dizkio, eta hemen Cabo. Eta hemen zortzi pala eskasean. Hemen dituko ba, lan erdita. Argi goiko ziago honetan, Honek ere, nahikoa ez hartu du. Arrisku pixat hartu du, Ibon. Bederatzi eta 52. Begira, erdi-erditik atera da. Begira, Miguel, bat Zabalez, erdi-erditik atera da. Baina Juan etorria eginda gero. Begira, Zierbena eta San Pedroren atzetik eta Portu eta Zubaia segundu bakar batera, Ibon. Bai, bueno, Cabo aurten estorpa honak ikusi dizkiogu, baina beste atekoak ere bai. Nik uste dut, 2015ko kuadrilla baino irregularrago dabilela, momentuz. Eta gaur lehenbiziko erdi honetan ez dirudi. Bere arpegirik onena erakusten ari denik. Astillero, Oriorekin lehia oso zorrotza du Astillerok. Momentuz Oriotara pixka da aurretik dira. Maniobra egiten orain Tiran.
Aspira. David bai, zabaletik. Zabaletik. 9:59. Kabo baino 3 bizkorrago. San Pedroren denboretan biltza, Eta San Pedro bigarren erdia egin du batez ere ona. Bai, halaxe egin du. Eta hemen segundu gutxitan gaur ere puntu dantza ederra izango. Gaur ikiragarrizko porruzalde ikusi du gaur ere, horre erdialde horretan. Begira, hauxe da momenturik onena hori jotarrentzat, Bi, Astillero hori, bi. Goazen Kantabriarekin. 1, 2 y 3. Acabo 4. 5, acaba. 6, 7, acaba. 8, 9, sigue acabándole. Acaba. Baixe abizua. Badatoz. Horentxe abizua. Balizaren mela. Aurrekalariari, tankekoari. Clava. Raúl García Karauntxegia sartu. Astillerok 9:57. Orain arteko denborarik onena. Eta orain segundu bat bizkorrago dator hori. Ahora se largo, vale. Eta iritu zait, Astillero kabo eta baino beto ez da atera. Zabaltxo bezala atera da. Nire iritziz. Eta azpitik, Iban Gomez patroia, hau da gure luzea, Hori da, lehen ere bai. Luze gogorragoa Perez, baldintzaldetik, hau da, zerratikan orain korronteak lagundu egiten di, baina arrauna sartzean, korronteak arraunaren kontra tiratzen du, eta gehiago kostatzen da gaur, arrauna pasatzea. Aruntzakoan, lehenbizikoan da hirugarrengoan, beste aldean baina. Begira nondi datorren. Hor dator hori jo. Bazterretik. Bazterretik. Orain txamarrekoa. Astillero markatutako denboratan dator. Tiran 3 eta kabo 6. Abizu altxerriri. Hor da San Nikolas ontzila. 9:56. Aurretik dira hori jotarra. 9:56. Segundutxo bat Astillerori. Behin-behineko zelkapenean, Zierbenari, gero, ia bi, Tiran, laugarren, San Pedro bosgarren, begira kabo, hau ere San Pedrorentzat ikaragarri ona litzateke, noski, eta gero Portu eta Zumai. Eta 7 segunduan, 10 minutuko lanean, 7 segunduan, 8 kuadrilla. Astillero Orio Astillero. Orioren alde segundutxo badago. Tiran urbildu eginda, Irura da, kabo ez, kabo zazpira. Irudi honetan nola ikusten den, Hor egin behar duten, iurgune hori nola baita izateko. Hor patroiek, asmatzetik ez asmatzera segundotan, segundo bat, 2, 3, egon daitezke. Suso Núñez, Tirán, buenas tardes, Arratsaldeon. Hola, buenas tardes. Bueno, estamos viendo una contrarreloj en la que es muy probable que al final de la misma haya mucho baile de puntos, ¿no? Sí, nos estamos moviendo un poquito tiempo los 4 y también estamos con los de la otra manga, por lo menos con los 2 primeros. O sea que puede ser el sexto o el quinto como puede ser el 10º. De momento, a mitad de regata estáis marcando el 4º mejor puesto. Es bastante, teniendo en cuenta que las condiciones están, digamos que empeorando, ¿no? Sí, bueno, se ve claramente que está bajando la marea, cada vez va a haber menos agua, pero bueno, nosotros el objetivo es nuestra tanda, intentar quedar lo mejor posible y intentar eso, mejorar lo del anterior y si podemos arañar alguno de la otra, también. 2 cambios, ha hecho Cambados, los chicos llegaban bien, decía. Sí, no, yo creo que después de la regata del otro día, por lo menos de moral llegamos bien y por lo menos físicamente hasta ahora, hasta este momento de la regata estamos respondiendo. Suerte para Tirán, Suso. Venga, gracias. Eta kabo badoa. Azken ziaboga egitera doa. San Pedroren denboratan. 14:56 egin du San Pedrok eta bat gehiago 14:57 kabo. Equipo, uno mejor que Darío. Atrás. Gezurtxoa. Que no cabece. Gezur txikilea. Hor kontua da, informazio askotan orain entrenatzaileak, Davidek, emango dio, zerari, patroiari, bai, eta hori egia, hor gezurran hor izaten duen, entrenatzaileak edo gero patroiari. Noski. Hau ez da patroiaren kritika bat, ez da gutxiagorik. Eta gero, askotan leku haitxe gara gezurra esaten dute, gehiegi izatea ere ez duna izaten, arraunlariek askotan, esaten dute, etzaiak egiten ari patroia, orduan, horrekin ere, psikologo lanak egin behar da. Hori da. Noiz egi, noiz gezu. Bati purrustadatxoa, besteari bultzada, animoa. Hori dena patroiaren lana da. Eta hori ordenagailuak ez du neurtzen, Ibo. Ez da gutxia horik ere. Arriba, bai!
eta mutilei aurpegira begiratu eta nola doan jakitea ere ez, hori interpretatzen jakitea, patroiei dakite hori. 14 eta 44 Irane, orain arteko denborarik onena, San Pedro baino bi bizkorrago. Astillero eta Orio, hortxe, burrukan biak, pare-pare. Abiadura berdinean. Begira beste detailea, Astilleroko arraunak uretatik nola ateratzen diren, ia bat ere doblatu gabe. Equipo, dato final. Repaleatu gabe. Una y dos. Una, dos y tres. 4, entrale. 5. Dute baliza. 6. Baizte abisua, horrek hori. Deustuko zubia baino bitin balenago. Ea baborrak, balantzari usteko. Klaba, baborrei. 14 eta 29, Jaun Andreo. Oso demoraldi ona egiten ari dira. Astilleroko. Eta Sevillan, bai. Ondo hasi dira, ez. Sevillan, hasi eta jarraitu. Bai, guztio txunditu gintuen, Astillerone jendea alkarri begira eta posible ote da. 6. estorpada eta gero, ez. Gira orain, denbora Astillero hori jo baino bi bizkorrago. Lehen ere une honetan, ibili da, Deustuko Unibertsitatearen pare horretan, berak gero Oriok gorako bidean errekuperatu dio. Hemen lehen ez du ikusi, Orio eta Astilleraren bide guztia, niri iruditu zait, Oriok, pixkat bazterregoti jo duela. Irudipena, guztia ikusi garri. Hemen San Nikolas ontzile. Bien bitartean, Kabok atzetik aurrera askotan egin duen hori, gaur ematen du ezin izango duela gauzatu. Hor da Orio. 14 eta 41. Orio, bigarren beraz, ziaboga egin eta gero azken ziabogaren ostean, Astillerok Oriori bi, Zillani post, gero San Pedro 6, Kabo 8, Zierbena ere bai, Portu eta Zumaia azken ditokita. Va que solta, ahora. Ea ba orain. Entra, sube. Astillerok mantendu egin du errentatxoa, baina Orio berriro estutzen ari da. Segundo bat, bi. Tira zazpira Kabo 11. Txandako honena Orio dugu, gutxienez puntu gehien daukana, Arratsaldeon Iñaki Arostegi. Bai, Arratsaldeon. Eta telefonoa pasatu diozu egun presidentari referentziak eta mateko, izan ere gaur dantza izugarria egon daiteke ez da. Bai, hemen, azken GPS-aren arabera hortxe gaude burrukan Astillerrekin, bi segundutan gabiltza eta, garrantzitsua izango litzateke guretzako tanda irabaztia, ez? Ura berakadoa, lehendabiziko txandakoek printzipioz baldintza hobeagoak izan dituzte eta horrek kalte egin dezake. Bai, ez deki, ura berak adijua, ez deki una korrintiare igual gutxitzen jungo da, eta ez dekit, ez? Ez da jakiten azkenen baldintza hobeagoa zen dituen, haizea gabertze egiten duen gero azkeneko tandari begira, baina, ikusiko dugu. Aldaketa batzuk, bai, ez da? Biankekoak tartean. Bai, eta, aipagarria gaur, Martxel Aldai, 18 urtekin debutaria, uste dut, beretzako gauza ondia dela, 18 urtekin ACT Ligan Oriorekin debutatzea, eta, Unai Lizarraldere lehengon Sevillan debutatu zuen, gaur bigarren estropa, eta, esaten nahi bezala ez, gaztei aukerak ematen nahi da Josean, eta, alde horretatik oso guztua gaude. Sorteon. Venga, eskerrik asko. 5! Ea ba, gauza bat garbi ikusi dugu behintzat orain norabideak aztertzen, nondi datorren Kabo, metro gehiago egitea erabaki du patroia. Bai, baina bazterretik, korrontea 6 ez aldera. Agira zer esan duen Davidek, Txampa, txampa minutu bagotzen dute. Astillero, bi hiru hori, eutxe egiten dio Astillero. Bai, eta tiran ere, nola dator, Feira, Orioren irura. Kabo da hemen, era bat atzera. Erne Kabo! Kabo! Bai, Kabo, 19 eta 47. Begira, San Pedro eta Zierbenaren atzetik. Derrotarrentzat ona hau. Ez dute asmatu, Kabok. Ona ere. Ona. Ikaragarria. Sara Cobo, Astillero, Arratsalde, buenas tardes. Buenas tardes, Sara.
estamos viendo un astillero bastante regular, y además que se le da bastante bien estas contrarreloj. La verdad que bueno, es una liga muy ajustada, pero bueno, un mínimo fallo te puede dejar fuera, como el otro día nos pasó en San Sebastián, quedamos novenos. Un fallo te fastidia una regata y te fastidia la clasificación. Pero bueno, hoy vemos que van marcando cabeza de regata y que siga así. Y dando oportunidades a jóvenes como el patrón de hoy. Sí, la verdad que de la regata del domingo a hoy hay 5 cambios, muchas rotaciones, mucha gente joven que la verdad que de cara al futuro da mucha confianza. Suerte. Muchas gracias. Meretzi eta 57 tiranen denbora, Kabori bere txandan 10 segundo. Eta orain arteko denborari onena da, San Pedrori, gogoratu San Pedro irabazi duela lehenengo txanda, Zierbenaren aurretik. Hemen Kantabriarra, Orilloren aurretik eusten ari dira, baina hau ez da bukatu. Aztilirok ez du erabaki Kabok bezala zeharo bazterrera etortzen. Erdiagotik bezala dator. Acaba 5, 6, equipo, lo último. Haiekin noa zen mugaraino. Orio baino segundu pare bat bizkorrago dator astillero. Hain zuzen, hirugarren ziabogan gertatu dena. Berdin datoz eusten. 49 eta 42. Orain arteko denborarik onena da. Eta tirani boste, tiran ere hortxe, Bigarren estroparri oso egin du tiranek. Ea ba, hor dator Orillo. Jakoitz Etxeberriak erreferentziak izango ditu eta egurrean jardun beharra dago Ibon. Eskatu, hor. Lehertu arte. Eskotan, atzematen da, begira, arpegia guztiak gortzak ez dututa. Hor pixka bat eskatzen da, aurrera horren beste sartzeko, erritmo altxatzeko, paretik atzera joateko. 3 segundura dira. 3 segundu, 1 metro falta dira. Multze dira, Oriotarrak, bai bazterretik. San Nikolas ontzila, hor da. Astillero, 19, 42 eta 84 markatu du. Zeharo bazterretik hori. Ezin hobetu Orillo. 19 eta 45. 19 eta 45. Astillerorentzat beraz txanda. Eta gero Orillo behin-behineko zelkapenean, Astillero ia 3 segundu, Orillori tirani ia 5, gero San Pedro 9, Zierbena 10, Kabo, Portu eta Zumaia atzetik. Oso estropada ona. Kantabriarrek egindakoa, hor duzue zailkapena, Orillorekin izugarrizko leia, eta Ibonek eipatu bezala, tiranek estropada amaiera ona. 5 segundu tibera gaur ere horrek esan nahi du. Bueno, tiran asteburu honetan, larun batean, ondo ibili dela, pasa den astean ez bezala erlojupekoan. Hau da beraz, jaun Andreok, orain arteko bitxandek eman digutena. Bilbon gara, Ibaitzabaleko uretan, Bilboko 7. bandera jokoan gizonezkoentzat, San Miguel Ligako 6. jardunaldia da gaurkoa. Iragarkin ostean ohorezko txandan lehenengoz, zailkapen nagusiko 4. abiatuko da San Juan. Gero Kaiku, Urdaibai, eta azkenik liderra Hondarribia. Bere alagatoz. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Bilbon gara jaun Andreok, Ibaitzabaleko uretan berehala hasiko da ohorezko txanda. Eta ohorezko txanda honetan lehenengo San Juan abiatuko da, minutu bateko tartean jarraian, Kaiku, Urdaibai eta Hondarribia. Hondarribia da hemen, markaren jabea, 2014 urtean 19, 20 eta 68. Palmaresean ere, Bilboko banderaren 6 edizio jokatu eta Hondarribiak 4 irabazi ditu. Orillok 1, Castrok 1. Eta erlojupekoi begira Ibon. Denboraldi honetan, 6. jardunaldian, gaurkoa 4. da. Eta aurreko 3 irabazi ditu. Hondarribiak eta lehen esan dagoa errepikatu nahiko nuke, pixka bat gidoia nola izan den aurreko 3 erlojupekoetan. Lehenbiziko luzan, lehenbiziko erreferentzia Hondarribiaren alde. Segundu bat, 2 segundu bat, eta gero, 8. minutu inguruan, berriz ere hor zabaldu izan du, aurreko 3 erlojupekotan, 2. ziabogara heldu aurretik,
beste 2-3 segundu hortxe. Lau, bost, hortxe mantendu, eta azkeneko txampan hor besteren bat. Hori izaten da. Bueno, hor garbi dago, Sevillakoa salbuespen bat izan zela. Izan erean, 8-9 errentarekin zetorren eta min hartuzun hori da, egiazu, bueno, nobedadea egin da. Azken luze hori, zailtasunez beterikoa izan zen Hondarribiarrentzat. Ez luze osoa, baina bai metro mordosa. Azkeneko 2 minutu terdiak edo, ia arraunlari bat gutxiago ez dugu esango, baina... Ezin dugu aspu, hori ere hor da. Lehenbiziko referentziak eta zaintzekoak izango dira, San Juan. Bueno, hor dira San Juan darrak. Unai Oliden, patroik astea, hortxe da kokatuta. Arraunlari danak ere Erne. Urak oraindik tira egiten du eta badiru diemen aizea pixka bat geratu den dela. Patroiari animoak. Vamos! Hor dira San Juan darrak. Gogoratu, neskek eraman dutela, bandera. Euskotren Ligan San Juan Arraun elkarteko emakumeek. Ia etzan ere egin gabe orain diz. Orain pixkanaka, izkarra atzeratzen hasiko dira. Ritmoa jetxi ala. 34 paladan. Bueno, patroia aipatu dugu eta beste 4 aldaketa ere egin ditu. Joseba Fernandezek. Hori da, estriborrean 2 veterano sartu ditu. Gabi Bedia bigarren tostan eta Arkaitz Goñi. Bestetik aurreko aldaketa Ziztiaga Lehorrean eta Inigo Arraraz eta Baborrean Aitor Ugarte ekarri du. Horretarako Gari Tolosa 4. tostara jetxi eta estropada uste dut dena jokatu dituen Aitor Artetxe gaur Lehorrean. Atxe dena, veteranoren. Arkaitza baino, gogorragoa den mutila, Artetxe. Erne, Prest, Kaiku. Atento! Badoaz! Hortak eta lakak prestatutako mutilak. Horru galanta Zurinagaz. Hoi bezala bizi, lehenbiziko palauek. Azkenean estropada oso ona egin da, Bizkaiko txapelketan. Burrukan galera izan zuten. Bermeotarrekin eta azkenean Bermeo nagusi. Eta 5 segundotxo, Zierben Urrutia 39 izan zen eta itzuntza, etxeko trainero lauaren, gogoratu, han izango garea dekeition, Santiago egunean, Euskadiko txapelketa. Baina gaur Bilbon gara, eta Kaikutarrei dagokienez aldaketa bat gaur. Hori da, Zumbeltz Perez, Baborrean lanean da, eta bestetik, Gentza Zubiri, esan dezagun, Lehorrean dela. Nolarranega mugitu du horretarako. Eta bestetik, asteazkenean Cristian Garma izan zen, atzeko txopan, gaur Azier Zurinaga. Arrobikoekin ordu muga eta ligan Zurinagarentzat izan dira. Bueno, hor da orain, Bermeotaren ontzila, Bou Bizkaia! Eta Zalzamendiren taldean gaur, bi aldaketa ditugu eta beste 2 postu aldaketa ere bai, Ibon. 2 aldaketa. Javi Polo atera du eta Mikel Azkarate sartu du eta bestetik Iñaki Goikoetxea sartu du Babor espaldan. Horretarako Oje da Baborretik Estriborrera bota du eta Persa Itzazpe bigarren tostara ekarri eta Biz Iglesias atera. Mugitzen ari da eta hor lehen Komodin hitza aipatu dugu Nando Rura begira. Gaur nola doan kontrainketik eta asteazkenean Estriborre espaldan beste aldean eta treniroren beste aldean eta beste banda. Diamante bada hori. Zaila da oso horrelako horrelak. Hori deketa, Joseba, mutilak animatuz. Hor da liderra, hor da Hondarribia. Badoa! Denak lanean Jaun Andreo. Bate balantzari gabe. Eta Mikel Orbañenozek konduak ondo aterata ditu. Mutilen errendimendua ederki kudeatzen ari da. Eta gaur 7 aldaketa, hemen kuadrilla osoarentzat daude estropada. Estropada guztiarentzat, pasaden astean ere larun batetik igandera 7 egin zituen, igandeko kuadrillatik gaurko honetara ere 7 aldaketa. Bat aurrekalaria Urko Redondo gaur lanean, Gontzalo Carrion Lehorrean, Estriborrean, Agoitz Irazoki Lizarralde eta Bikendi altza dira, sartu direnak eta Baborrean berriz, Manes Aldai Ekaitz Aznar eta Iñaki González. Eta nabarmendu nahiko nuke, ia beti, nik beti izango nuke, bigarren tosta Estriborrean ikusi dugun Inigo Bertiz, gaur, 4. dela. Ea ba. Estropada dugu hemen. Momentu San Juan da pixka bat atzeratu dena.
Ea ba. Hemen hau hasi besterik ez da egin. Eta aurkezpenen ostean lankideok, prest baldin baduzu behintzat, bere ala izango dugu, Mikel Orbañanosek estropada atarian ezandakoa jarraitzeko modua. Hor da San Juan. Badoaz, maniobra egitera, eta lehentasuna emango diogu Ziabogari. Begira Astilleroren erreferentzia, 4:30, 4:17 San Juan darrentza. Juan etorriaren zain geratuko gara. Eta begira Ziabogaren ubera, iruditu zaite hori denek ez duela behar bezala rabestuta sartu, eta asko zabaldu da. Eta Urdaibai aurretik dira, baina segundu batean dira Hondarribi, Urdaibai eta Kaiku. San Juan iruko atzerapenarekin, ea ba orain, Mikel Orbañanosekin. Bai, bueno, beste erlojupeko bat, eta egile esan, lehen honezan gendun bezala ez, guke nahiko genduke aurkari galdamenen ditugula estropa jokatu, baina, aurtengoa gola berkou, eta azkenengotan ondo egia manejatzen, eta gaurre lortze duen gure mailik honen ematia. Bai, taldia ondo dago, gogotzu, eta egile esan, horrek animok emate izu, lan berdinen jarraitzeko, eta ibitzait lortzen duen gure itia, gaurre aurkari gogorra izango gara uretan. Bai, egile esan, zuro honetan, bere hondik egiteu, ohituta gaude, bere honekin jokatzen, baina, ez da leku ikanena bere honekin estropa jokatzeko. 4:22 Kaikuk, beroa aipatu du, Mikel Orbañanosek. Hondarribiak buru hartu du. Berme hori 2, Urdaibairi, Bizkaiko txapeldun berriari, Kaikuri 2, San Juani 6. Goazen orain, Kaikutarrekin. Vamos a golpear y a acabar. Hankekoak eskatu dio Kalijak patroiari golpe eskatzeko, batera gotzeko beste Hankekoarekin. Kalijak postua lortu du eta kortak ez du postu hori oparitzen, Hortxe hori da lehen Benito San Martin, okerrezpanago uraxe ibilizen, eta arrena hartu. Ederre bai, tarteka. Eder duran ere bai, jauna. Hemen, Bermeotarrak. 4:22 Urdaiberentzat. Biak kanberan. Kaikuren denbora. Astillero eta Orio baino, denbora kaskarrago egin dute, kanberan. Ea ba, baina guk konparaketan azpimarratu behar du Hondarribi ari dela tartea zabaltzen. 11 bat Berme hori, 4 segundo Kaikuri, 8 San Juani. 4 segundo hori. Oazen 10 Guadalupeko 11ra. Mete proa, mete proa! Va a coger, sigue! Sigue un equipo! Favor a seguir, Ahorra segi, alegia Ziabogan arte. Tartea handia, Lau, traineru bat pasatu da, honroso. 4:29 orain arteko denborarik onena. Bat ere arriskatu gabe, ama Guadalupekoaren Ziaboga. Gaur ere ukabilkada eman dio, 12 bak traineruari eta abante bigarren gola. Ikeragarri eruditzen zain, Mikel. 4 segundo erlojupekoan, Kaiku bati, Urdaibai bati. Luze batean, laugarrenaren bila datoz. Erlojupekoan, 4-4 irabaziko ote dituzte ba. Barri eta Kaiku. Kaiku eta Urdaibai ematen du hor dagoela ez, haien arteko pikea erabili du hori, orain Zurinaga. Goazen tostetara! Kaiku Bermeoren aurretik, segundutxo bat. Horain Kaiku Hondarribiari bat errekuperatu dio. San Juan ere mendugu da. Zuri pasa eta hurbiltzen ari dira. Aurrera zara. Bai, hemenago San Juan gordezkariarekin berriz ere, arratsaldeo. Arratsaldeon berriz. Hemen aurrena, neskek irabazi dute, Oiartzungo itsaslapurrak ere gaur nagusitu da. Bai, alde hortatik gauzak nahi kondo dijoaz. Bai, oso pozik. Eta gaur hemen egia San Juanentzat, une honetan oraintxe bertan entzun berri dugu, ezta? Azken tokian estropadako momentu honetan. Bai, une honetan, oraindik ez da estropada erdia bete, urtxe goaz, eta, antza denez, ez da gure egunik onena. Baina
estropa herria falta da. Egunik onena ez izateaz gainera, oilarrekin lehiatzea beti izango da gogorra, Bai, bueno, oilarra dira, eta, bueno, hor gabiltza, gerreman nahian, eta, bueno, saiatzen. Sorterik onena baina. Eskerrik asko. Atzean geratu dira, San Juandarrak egia ezan horrezko txandan sartzea gauza handia da, baina gero aurkarien maila ere antzematen dela, Ibo. Errespetua ikeragarria ematen du, gaur ematea, eta begira oraintxe beste tirea izo bat Hondarribiak. Oraintxe beste tirea izo bat Hondarribiak. Eta Kaiku hobeto ari da, Eusten, bigarren bosteira, Urdaibei zazpira, San Juan amabira. Hemen dira, Ani Obran, San Juandarrak lan erditan, hori jok, 9:46 markatu du, San Juanek, 9 eta 50 San Pedroren denbora, Ibon. Bai, eta begira zein zabalatera den, eta arraun egin ezin San Juaneko estribor. Zabalatera, haze galera. Patroiak eta ez dute asmatu hor. Zabalateratzearen galdu dituzte hor, Biru segundo, Mikel. Garbi. Garbi. Zer den, Bono, nik ez dakiz erratik, ez dut... Hemen ikus dezagun berri. Bai, zabalatera da. Konturatu da Oliden berriketan ari da hor. Gainau. Aurrekalariak edo puzgarriak jo dituzte begira. Eta estriborrak orain kosta uramatar bediak. Horren da bizain zere bai, hankekoa, arkaiz goni ere bai. Lau geldi. Eta hemen da Kaiku Erne. 9:42 Kaiku. Orain arteko demorarik onena da Kaikurena. Kaiku Urdaibe baino segundutxo bat bizkorrago dator, baina Ibon harrituta nago. Hondarribiak jarraitu egiten du, 3 traineru Kaiku eta Urdaibeiri. San Juani orain 16 segundo. Harri-harria. Estorpa dezia horretik izan dugu aurretakorako kidoia eta aurretakoena eta ikusten ari gana da orain, segunduari lotuz ari dela, bestearen atzetik. Eta bestea, Mikel, orain arte, Orio Astilero eta hauek, ez da biltzala aina partian ere, Kaikurekin, Ez, 4 segundu galduta, San Juan oso atzeratuta, baldintza kaskarragoak orain. Puntu dantza hundia izango da segundo gutxitan. Argi gaurko egunari ere. Zulaikari horru egin dio Gorka Aranberri patroiak. 9:42 baita ere Urdaibeiren. Kaikuren denboran 2 segundo atzetik ibili eta errekuperatu egin dute. Baina atzetik dator Hondarribia. Ama Guadalupekoa. Ikaragarrizko estropada egiten. 10 Urdaibeiri, 11 Kaikuri, 19 San Juani. Ikusi ditugu aurri hori, txinisten ere lanak. Badoaz. Orain ere berri dina. Ziaboga egitera. Segi baborra. Korre ondok. Ala bat. Egira zein ezabal, propio, Arriskatu gabe. 9:22 Jaun Andreo. 10 segundu eder. Txandako bi aurkari zuzenei. Erakustaldia. Pasaden astean lehenbiziko Luzian ikeragarri egin zuten. Eta gaurko hau, momentuz ez dakit, handiago ez dakit, baina hau bete hortz dago. Gau! Atento Bizkarra! Orantxe bertan firmatuko luke Salzamendik bigarren bukatzen. Aurrekotan duzela. Kaikurekin lan ari du, Irabazi zalea da ura ere. Kaiku eta hau ikusi mar segunduan. Eta bigarren txandako Orio Astilerori, lan erditan, Urdaibeak eta Kaiku, 4 segundu. Bai, ez dagoela hor sobrante handirik. Baldintzak orain, kaskarragoak dira, badirudi korronteak oraindik tira egiten duela, ondo sakonera gutxiago dago, eta haizeak hemen mintzat gure parean, ez dirudi, bera egin duenik. Pedro Mari Abando, Kaiku, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, hasteko Bizkaiko txapelketari begiratua, min egiten du bigarren toki horrek? Hombre, ia daro jotekaran irabaztera ez da, baina gero estropada ikusi eta nola bigarren Luzian hor aurren joan ginela, eta, bueno, bai, gero Bermeo hortxe justu leutu bateaz estropada sortu zen,
eta, bueno, bakarrik zorien du, gero azkeneko luzean eurok eta hirugarren luzean aurretik joa ziren. Baina gu posik uste genuen estropada hon bat egin genuela. Gaurko estropadari dagokionez, egia esan, Hondarribia fuerte atera da, eta abantaia gainti ezina dela dirudi. Bai, egida hor ja lehenengo ziaboa 3-4 segundo, ja 10-12 segundo. Guk oin gure borroka astuta lehenengo postua, hor mantetzea bigarren, hirugarren, hor bermearekin hor borroka nahiko gorra da segundo batean gabiz biok, eta ikusiko da azkenengo luzean hor irabazten dagoen, baina, beste respeto guztiak az besterik. Ikusiko dugu eta ia horrela den. Sorte hon, eskerrik asko. Bale. Burruka dugu Kaiku eta Urdaibiren artean bigarren postua dago jokoan. Maniobra egiten San Juan darra. 14 eta 51. 14 eta 51. Astillero baino, 12 nekikezago eta hori baino 10. Denbora hutsa aztertzen badugu, Porturen denbora. Hori da. Estropada orain bukatuta, bihar lehenbiziko txandan litzen. Kaiku eta Urdaibai, begira, buena regata dio Zurinagak. ¡Anda, tarde, Josu! ¡Ay! ¡Bien! ¡Va! ¡Sí, Josu! ¡Sí, sigue la voz! ¡Lau, atento, carga! ¡Dale! Ziagoa kategorikoa, ez du, kategorikoa. Kaini abisu eman, Josu eta badoa. 14 eta 36. Estropada egiten ari da Kaiku ere bai. Eta ziagoa eribitu zait, gaur beko ziagoarik onena bai. Nola sartu du. ¡Atrás! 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 Plantilla mugatua, aldaketa gutxi. Hori du aurtengo handikapik handina horixe. Baina hor badago, ontzile. Martxan jarri dute. Badabil, ontzi hori badabil. Berme hori 2 segundo. Eta Hondarribik San Juani 24. Hau ere, txanda berean, baina. Horein gertatzen ari dena, Hondarribia ez delari, Kaiku eta Urdaibairi abantaileak gehiago zabaltzen ez da ari. Nola interpretatu, ez dakit. Momentuz, hirugarren luze honetan, abiadura berean doaz. Hor baina nozek, agian emango zuen, abisure eman. Biharren estropada dugu, Bueno, berari galdetzea, honena hori. Hora, ere hemen gutxi behar du, Galdetzea, bai, erantzuteare libre izatea. 14 eta 18, Urdaibai. Astillero baino, bat azkarrago. Orio baino, 3 azkarrago. Hemen amunarriz, oraindik luz egiteko eskatuz. Bantxe, epaimaitik adiskide bat egizan dit. Joan zen urtean, lan erditan egindako kronoa errepikatu egin Hondarribiak. Bai, baina, baldintzak nolakoa ziren, Ibon? Gaur bintzat. Gaur onak ez, Gaur onak ez. Txarretik urbilago, Begira, bai. Bai, dudari gabe. Hendik, begira, Bajamarak oraindik 2 ordu falta dira. 14 eta 26, jaun Andreo. Ze estropada dotore ari diren egiten Hondarribiarra. 14 eta 27 Hondarribiak. Kaikuri 8, Urdaibairi 10, 11 Astillero, 14 Orio. Maniobra ostean ere bai, Hondarribi Kaikuri 10, Urdaibairi 11, 12, 27 San Juani. Tripulazioa, gaur bat, bihar aldatu, baina ontzia beti ondo. Ontzia badabil. Ontzia badabil. Bai. Pentsa, biliko zaba, aurten negutik hasi eta orain arteko estropada guztiak, salbuespen bakarrarekin, Zierbenan jokatu zen Petronor banderarekin, guztiak irabazi ditu Oltzonek. Begira nondi datorren. Bastarretik. Bastar guztiak txikitu beharrean. Hor metro batez dago, estriborreko paletatik, ertzera. Eta orain doan tokitik. Metro bat egon. Amarreko askatu. Asier, Beitia, Urdaibai, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zorionak, Bizkaiko txapelketako garaipenagatik. Eskerrik asko. Eta hori, borroka bizia izan zela Kaikurekin, beste behin ere gaur bezala hemen. Bai, estropa oso gogorra esan zen, da azkanegoko luzera arte ez jakin noki ere basko zan dagoen. Eta hemen ere antzerako.
Bai, momentuz bai, antzaure du ez orain segundo biru hobi hau. Bai, bueno, gure helburu da ia puntun gitzien albadun galdu gaur. Bai, izan ere Hondarribia ziztu bizian atera da, berehala lortu du abantaia eta abantaia horri eutxiko diola ematen du. Bai, pentsaten du, bai, porque ya ez da itxamabi segundo edo amaike du aurretik, azkanegoko luzien hori imposibilida tati Hondarribizeri. Ero, sorterik onena edonolare, Asier, eskerrik asko. Bai, zueri, agur. Bermeotarrak orain, Kaikuren atzetik 3 segunduko tartea badago. Bermeotarrek 3. bukatzeko arrisku latza dute gaur, Bai, eta Astilero eta Orioren denbora ere zain dezatela, 3. ziaboga horretan, Urdaibai, Orio baino, eta Astilero baino, 2 segundu azkarragoa zen. Dispido txiki batekin beste puntu pare bat galtzeko. Eta San Juan darra jota jo, Hemen dato. Jabe badakite, segundu gutxian puntua daudela eta. Hauentzat ere, estutzeko garaia. Etorri da hor bukerako luzea. Begira, denbora. Kaborena baino kaskarragoa. 19 eta 49 Kaboren atzetik. Portu eta Zumaia bakarrik utziko ditu azken bilekutan. Sufritu dute bagalanki gaur San Juan darra. Baldintzak, horrezko txanda honetan, lanerako baldintzak, asko okertu dira Ibon. Eta horrek meritu handiago ematen dio Hondarribiri. Oriorentzat ona laugarren, sailkapen nagusirako laugarren posturako begira Oriorentzat eguna izan daiteke. Hemen Kaiku, erdi-erditik begira, nola datozen abek, berriz erdi-erditik. Horta, Kaiku, bai, 19 eta 18. Astilero baino lau hobeto, Lau bakarriko beto. Urdaibai eta Astileroren artekoa, Urdaibai eta Orioren artekoa. 4 segundu daude. Zaindu beharko da. Kaiku Urdaibai baino 3 bizkorrago. Erreferentziak hoie dira, Hondarribi Kaikuri 11 Urdaibairi 14. Eta estropada puntu hontan San Juani minutu erdia. Epaimaian 19, 37, 88 markatu dute Kaikurentzat. Eta begira, Kaiku ikusi dugu, erdi-erditik sartzen, eta Urdaibai berriz Estribor gainean dato. Erabaki egin behar da, zirte osat. Begira, aparra Dario Laskarate, lerrea Dario Lautik. 3. tozan. Hemen dira Bermeotarra. Kaikuren atzetik bai, Astileroren atzetik igual ez. Ea libratu dute behar badao. Punturen mat, 19, 42, 53. Segundu erdi bat, bizkorrago Urdaibai Astilero baino. Ea bideo finishean, zer diote. Hori aztertu eta gero epaileek nolako kronoa markatzen digute. Eta Hondarribi ere bazterretik dator, Bai, zeharo bazterretik, hauek. Rekorra zenbat jandari gau, 19 eta 20, ez da? 19, 78. Hori ez. Eta joan zen urteko 19 eta 23koa ere, baina baldintza hauetan, Ibo. Bai, harri-garria. Zorrontea izia hor gutxi. Bai, Hondarribi, 19 eta 29. Zorionak Hondarribia, 4 erlojupekoan, eta ligan 6 jardunaldi jokatu eta 5 irabazi ditu 10 Guadalupekoa. Ikaragarria, Ibon. Ikaragarria. Bai. Irabazi eta nola gainera, Orion pasa den astean, 4 segundurekin, Astileroko erlojupekoan 3 segundu izan diren, gaur, bigarren ziabogan, barkatu, Urdaibairi 10, Kaikuri 10, hori iruditzen zait, harrigarria ez, Hondarribiak irabaztea, diferentzia horiekin. Harrigarria edo, oraipagarria, Hondarribiaren aldekoa. Azkarrago David, nabarmen horrek. Bueno, bideo finishak aztertu eta Hondarribik 19, 29, 12, Kaiku bigarren 8, Urdaibai 13 eta 18, laugarren Astilero 13 eta 62. Bihar, Getxoko ikurrina jokoan, 4 hauek berriro Astillero barne ohorezko txandan. Orio 5 gaur, Tiran 6, jarraian San Pedro eta Zierbena.
eta San Pedron gaur lasaitu ederra, hemen palkoan ere bai, ordezkari. 4 puntu Porturi. Zierbena 8garren, 9garren Kabo, 10garren San Juan, bihar lehenengo txandan joango da, 11garren Portu, 12garren Zumaia, Ibon Gaztañazpi. Hemen dago Hondarribiaren indarra. Bai, eta abildadea, ez da dena indarra. Ikeragarria, lehen esan duguna. 10 segundu lanerditan Urdaibai bati, Kaiku bati, horrek esan nahi du, ontzi hau, estropada azkarretan gaur bezala, nabarmen da bilela gehiago. Aurrera zara. Francis González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Egin dezagun laburpentxo bat. Elkarren segidako 3. garaipena estropada eremu honetan, gustuko duzu Bilbo. Bai, ala da, ez? 3 urte jarraian garaipena lortzerik izan dugu, eta gu oso pozik, baina aurrekoak ez dute askori balio, aurtengoa balio du, ez? Aurtengo garaipena hau uste du gainera garaipen nahiko abantailarekin, erlojuz kontrako froga bat izateko ia 10 segundu ateratzea bigarren nahi, nik uste dut abantaila handia dela. Abantaila handia benetan. Zeuek esarritako marka hausetik oso gertu gontzarete? Ez da posible izan? Ez, baina markak baino gehiago garaipenak eta puntuan nahi ditugu. Eta gaur hortan ere, ikusi dugu, Urdaibairi beste 2 puntutxo gehiago atera dizkogula, eta gure ligarako horixe bila goaz. Garaipenak, banderak, puntuak, beste 12 puntu zeuentzako. Bosteko abantaila orain, eta 5. bandera. Bai, alexe da, zin hobeto, ez dakit, guk ezin dugu gehiago eskatu, oso pozik gaude, noski lan egin da gero, eta nik uste dut, orain ari garela usta jasotzen, eta, orain egin behar duguna da ospatu eta aprobetxatu momentu hau. Estropada ere mua gustuko duzuela lehen esan dut, baina baita erlojupekoak ere bai, 4 Bai, hartengo erlojupeko guztiak irabazi ditugu, ez? Baina, nik uste dut Hondarribia edozein estropada eremuan edozein modalitatean ondo ibiliko dela arten. Eta tripulazioa edozein izan da ere, izan ere gaur 7 aldaketa egin dituzu. Bai, nik uste dut, gure entrenatzaileak 21 arraunlariko taldea egin duela, talde oso potentea, oso homogeneoa, eta nik uste dut, denak ez dagoela titularrarik, ez? Momentu honetan ligarako 22 ari dira, aldaketak egin, jendeari atxedena ematen, eta, esan dugu bezala bikain. Zorionak eta biharko sorte hori. Eskerrik asko. 5 puntuz elkapenan jaun Andreok, Hondarribiak Urdaibai 79 Amunarrizek eta bere mutilek 74 Urdaibaik, gero Kaiku, eta Orio kokatu da 4. 45ekin San Juan eta Astilleroren aurretik. Patroien zelkapenean gaur, Gorka Aranberrirentzat 3, Manzebonentzat 2, Irakoitz Etxeberriarentzat 1 eta zelkapen nagusian Unai Osak 6 puntu, Gorka Aranberrik ere 6 eta Zumaiarrari eman diote elastiko, zuria, Lakaixaren elastikoa. Hor da, gaurko puntu sorta, eta zelkapen nagusian, Amunarriz ere hor da, 3 punturekin, Irakoitzek ere 3, gero, Endika Perezek ere 3, azalduko dira, noski, nola ez dira bazalduko. Arraunlari onak azaltzen diren bezala, patroi onak ere bai. Ari dira, badatoz. Da polita da, gainera beste patroi batzuk ere hortartean ikustea. Eta Zumaiarrentzat, zelkapenean urruti daude, goiko aipatu dugu, eta bekaldean San Pedro 21, Portugaletek 16, Zumaiak 9. Ari dira horrean, tarteak zabaltzen batetik bestera, Koska. San Pedro Porturi 5, Portu Zumaiari 7. Aizea ere, begira, normalean behera egiten du, gaur ez du behera egin. Horrek esan nahi du, horrezko txandako traineruentzat a priori ez, eta ikusi dugunaren arabera, haize gehiago, ondo gutxiago, behar bada korronte gutxiago, baina hala ere korrontea bai, eta nire iruditzen zait, txandari kaskarrena baldintzaletik azkeneko izan dela. Eta hala ere, 19 eta 29. Eta beste datu bat, Hondarribia lehenengo luzean, azkarrena. Bigarrengoan, azkarrena, nola gainera, bigarrengoa baino 6 segundu bizkorrago. Gero, 3. luzean, azkarrena Astillero, eta Hondarribia 4. Eta 4. luzean, Kaiku azkarrena, eta, 27 eunen Hondarribiri.
tiraren luzea, azkenengoa lehenera aipatu dugu ona, 3. kronoa markatu du. Hemen gauzak ez dira kasualitatez gertatzen. Lan asko egin dugu, esan du Frantxez González Etxabarri. Egingo ez zuten lana. Egin lana, baina gainera ez urtebetean. Hau ez da, egun batetik bestera lortzen. Hau espalditik datorren zerbait da. Pedro Mari, Abando, Kaiku, bigarren tokia, zoriona. Hale, eskerrik asko. Osik? Bai, nola ez. Aurretik kendu ezkero Hondarribiak nola dabilen, eta zorion egin behar dugula ze estropa egin dauen. Gure ustez, batez ere bigarren partea izan gara azkarrenak, eta, 10 segundotik gitxiko bera, hor bigarren tiabogan, geratu gara 8 segundo eta piku, orduan, segundo eta piku, eta ez dugu galdu segundo batere Hondarribiakin, eta orduan, hori da referentzia momentu honetan. Gaur Hondarribiak egia esan egan egin du, Hondarribiari aurre egitea garesti eta zail dago aurten, eta Kaiku bezalako talde batek plantilla mugatua duen einean, lortzen ari dena posgarria da benetan. Bai, beti biertarako bere aldaketara bate ingo da entrenadoria, eta uste dugu, ia getxon, suerte, alde batetik, suerte bizi berda, eta gero estropada jokatu inbar dugu, ez da? Pentsen dugu momentu hon batean gaudela, eta biger zaitu gara berriro hor, borrukatzen. Hondarribi, Bermeo, eta gure tantakoa doazenak, eta, beste trainerok aurretik doazenak, bai, nola ez. Sorte hon eta eskerrik asko. Bale, zui. Hondarribiaren patroia hortxe da. Garagardo Botila erraldoiarekin berehala hartuko dute Bilboko bandera. Eta begira tripulazioa. Ikendi Altza gaztea, Marizkurrena, hor postuak kokatuta, Lizarralde, beste baldan, Iñaki González, eta hor, Manez bera ere, eskarmeto da, etxe beste nentzat beste ba. Beste ba, goi mailako tripulazioa bildu dute Hondarribiarrek, eta landu egin dute, gaur, Arrobiko 9 mutil. Bai, nik uste dut, esan behar nuen, historiako unerik onena, 60ko hamarkadan Lujanbioren kuadrilla hark lortu zuen arekin alderatuta, hause duela garai oso ezberdinak, orduan kontxa eta pare bat estropadak gehiago jokatzen ziren, baina garaipenari jozizari dira, eta goza dezatela, horrelako garai bada, aro bada, ez dira asko izaten, garai batean ez dakit, Orio Bizantzuna bezala, edo San Pedrok, edo San Juanek, edo Kaikuk, edo Urdaibaik, hau Hondarribiarrena da. Edo gaur zaizkapenaren zuluan dugun Zumaiak. Edo Zumaiarena asko eta asko izan dira. Baina nagusitasuna gaur erabatekoa. Ikaragarrizko meritua du gaur Hondarribiak hemen egindako estropadak, eta zer esango dugu. Lau erlojupeko jokatu dira orain artean, gora arraunak, zorionak Hondarribia, lau erlojupeko, denak ezberdinak, erlojupekoa baina tokia, baldintzak eta denak irabazi. Hemen jokatu edo Sevillan jokatu, zer ikusirik ez dute baldintzek. Jendea zai zegoen, itxasa etorri zai, eta begira zer egin zuten, pasaden igandean Donostian, getxon, bihar inor, Hondarribiari esku sartzeko edo koske egiteko gauza den ikuste dut. Kaiku une oso onean dagoela, Abando ere posi ikusi dut, gustora dabiltza. Urdaibai badakigu, itxasoan nola dabilen, Urdaibaik edo zein unetan bandera irabaztea ez da harritzeko izango, eta nik hor langa hortxe jarriko nuke, banderak lortzeko, noski, lehenbizi. Zuk eta zailkapena begiratzen duen edonork, Hondarribiak 69, Urdaibiak 64, Kaikuk 58, hori bai, San Juanek irabazi du. Badaude tripulazio batzuk kale batetik, o txanda batetik bestera, baldintzak aldatzen badira eta gaitasuna dutenak, izango ez dute Bai Oriok, San Juanek, Astillero berak ere zergatik, lehenengo atzuten urruti izan. Lehenbiziko txandan, San Pedro, Zumaia eta Portugaleten nik errespeto guztiarekin esan da ez dut ikusten, banderak irabazteko, baina laugarrena, alegia, larun batean 9. geratzen dena, horrek, baldintzak aldatu ezkero, bandera lor dezake, San Juanek, zierbenan lortu zuen bezala. Eta hemendik aurrera gainera itxaso zabaleko estropada gehiago, urrenko asteburuan Galizitik joan etorria, oso kapritxosoak izaten dira, hango estropada eremuak, ez da ustekaberik izango, oso ezaguna baitira, bata Moañan, Boiro izango da bestea, Bilboko itxasadarrean, bestea Boiron, ustegabekorik ez, baina zorginkeri asko, gertatzen dira, eta Hondarribiak ere,
izango du. Pentsatzen duenik, eguntxarra iaz ere izan zuen, 5. postu bat. Ez dakit izan, Shenzhen ez ote zen izan, iaz 5. postu bat izan zuen. Eta sailkapenean aldea bai, baina 5 puntukoa. Urdaibai, 5 puntu dira, oraindik errekuperagarriak, eta Hondarribiak egun txarren bat baldin badu, sailkapenean ere Urdaibai gainera etor daiteke, zerratik ez. Argi dago bai, erabakita ez dagoela liga, nola egongo da erabakita. 19 estropada jokatu behar dira eta gaurkoa 6. izan baldin bada, baina aizu, sailkapenak ez du gezurrik esaten. Matematikek baino sentsazioek ematen dute zer hori. Bandera kopurua, 6-tik 5, nolako nagusitasuna. Arrontzale veterano eta zaharren batek esango du, bai, eta gordetzen gainera, ala dirudi tarteka, oraindikan asko eman, da oraindik tripulazio horrek behar bada, gehiago ere emango lukela, krono aztertzen badugu, eta joan etorriak, eta... Gaur bigarri lanerditarako ziagoa hautsi egin dute, gero zer egin duten, sentsazioa hori, beste 2 segundu, beste ez dakiz zenbat segundu behar izan ezkero, posible izango zela horiek ere lortza. Ala dirudi. Baina hori, Orbaian ozek egingo du. Eta gainera, errespetatu egin behar da, hor, zer gertatzen den ez baitakigu. Gauza da guri hemen iruditzen zaiguna. Irudipena, guk gure komentarioak egiten ditugu laguntzeko, irudien osagarri modura, baina eta bestea, hori besterik ez. Estrategiak ere funtzionatzen du, eta askotan izaten da, lanerditan joko dugu edo, luze honetan joko diagu, edo dena delakoa, eta bestetik, Kaiku eta Urdaibaik, hori kuadrilla handiak direla, eta edozeini erlojupeko batean, gaitasuna dutela errekuperatzeko gaur egin duten bezala zen. Zergatik. Demoraldia luzea da, jarraituko dugu estropadak ikusten gozatzen, itxaso zabalean, segundu kopuru hau, ez da erabaki horra. Kaleak, patroien abildadea, haizea, eta oraindikan itxasoko estropada garrantzitsuenak hor ditugu ikusteko. Bihar Getxora joango gara, eta Getxo nere ikusi izan ditugu, estropada oso interesgarriak. Sara Gandara, zure azken balorazioa gaurko lehiari buruz. Ordezkarien armaia honetan beti bezala, hortza ikusi ditugu presidenteak, ordezkariak telefonoarekin, erreferentziak eta patroiei ematen, pantailetara begira, egiasan, une politak bizi izaten ditugu hemen, armaia honetan, batzuk oso nervioso ikuste ditugu, besteak oso pozik, Francis González Etxabarri tarteko, batez ere estropada bukatzen denean, eta batez ere Hondarribiak beste garaipen bat eskuratzen duenean. Zuk ongi esan bezala, bihar beste estropada bat dugu, ia bertan, ikusle gehiago biltzen diren, izan ere hemen batzuk ikusi ditugu, geroz eta gehiago estropada aurrera zijoan einean, baina hasiera nahiko utxik ikusi ditugu Ibaieko 2 bazterrak edo nola ere, bihar Amabietan, gurekin bat egiteko gonbita, beti bezala luzatu nahi digu geure ikusentzulei, Getxoko estropada, leku mitiko bat, eta itxaso zabalean beste leia bat ikusteko irrikan asko eta asko, Mikel. Ederki Sara, Ibon, bagoaz eta posik, zorionak emango dizkigu berriro, Hondarribiako kuadrillari, Arraun Elkarte osoari, lanparegabe egin dute eta hau horren fruitua da, eta bihar, metro bateko olatu behintzat ematen du izan dezakegula, eta Getxo lantza tokia da, popare tokia, askotan lantza eta olatu nahi guzteko ez da itxaso handirik behar, eta bihar iruditzen zait, izango dulu gainera abran, nervio Ibai Zabal hortxe ondoan beti izaten dira hor gora berak, eta bihar zer ikusten du, konformatuko naiz, gaurkoa bezien politia ikusten badugu. Ederki bagoaz, eskarrik asko, Ibai Zabalen, Hondarribiaren erakustaldia ikusi dugu, gora Ama Guadalupekoa, eta gora Traineru estropadak. Eskerrik asko eta bihar arte.